Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Eguraldi kaskarra, astearteetako nagia jaiegunik ez egutegian. Gaur eguna alaitzeko txokolatezko tartak banatuko ditugu. Izan ere urtarriaren 26 txokolatezko tartaren mundu eguna da. Txokolateak propietate afrodisiakoak eta antidepresiboak ditu, eta umore onaren pizgarri bikaina da. Egokia da makalduta edo animorik gabe gaudenean kontsumitzeko edo pozik gaudenan edo zer gauza ospatzeko bereziki urtarriaren 27 bada eta ez 26. Bana ditzagun txokolatezko tartak, hori bai, pozoindutako batzuk ere, banatuko nituzkenik, Txatxamatxalinatxu jaiozan urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Txatxamatxalinatxu jaiozan urtian, herriatako fradia zarratu ziran. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Tirikitena, beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Txikia izan arren izan lekia. Egia da Matilda pelikulan zigor gixara biltzen zutela txokolatezko tarta, eta The Help pelikulan etxe bateko langile batek bere nagusi nazkagarriari mendeku hartzeko txokolatezko tarta berezi bat eskaintzen ziola. Pelikula ikusi duzuenok ziur nazka aurpegia jarri duzuela nik hau aipatu dudanean. Horrelako xe bat oparituko niokenik Donald Trump jaunari, edo pozoindutako txokolatezko tarta bat. Ez dakiro Amerikako estatu batuetan, Minneapoliseko migrazio sarekadetan, ICE-ko inmigrazio agenteek Alex Pretty hiltzuten igandean, 37 urteko erizaina. Manifestazio jendetsuak eragin ditu gertakariak. Begira, 1973ko urtarrilaren 27an, hau da, gaurko egunez, 16 urteko Rita Lloyd neskato beltza hiltzuen New Yorkeko poliziak. Lagun batekin zegoen poliziak geratu zituenean. Robert Milano agentearen arabera, neskatoek arma batekin apuntatu zuten eta era defentsiboan egin zuen tiro. Lekukoek ukatu egin zuten halakorik. Keep on running, cause the winner don't quit on themselves. Hemen lotura, urtebete lehenago 1972ko urtarriaren 27an hil zen Mahalia Jackson, estatubatuar gospel abeslari eta eskubide zibilen aldeko ekintzailea. Kontraalto ahotsa zuen eta itzalandiko gospel abeslarietako bat bilakatu zen. Hori dela eta gospel musikaren erregina, ez izena eman zitzaion Harry Belafonteren arabera, Amerikako estatu batuetako emakume beltzik altxuena zen, 30 disko inguru grabatu zituen, eta 12 lanekin urrezko diskoa lortu zuen. Integrazio gatazken ondorioz, Virginiako ume beltzak eskolara ezin zirela joan entzun ondoren, txokolatezko izozki festa antolatu zien aurroiei, Chicagon, eta noski, abestu ere egin zien. Are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy ain't rich and your ma is good looking. Aizue, jarrai dezagun, gaurko efemeride gehienak txokolatearekin dute lotura eta. Gaurko egunez zendu zen Pete Seeger, estatubatuar kantaria eta musikagilea, folk musikakoa aitzindaria. The Almanac Singers taldearekin hasi zen kantuan, Buddy Guthrie eta Lee Haisekin batera. Gerora The Weavers taldearekin aritu zen eta ondoren bakarlari gisa, folk musikatik abiatuta konpromiso politikoan oinarritutako musika egin zuen. Begira, zurrumurruek diote, bere kontzertuetan aldageletan txokolatezko tarta bat jartzen ziotela beti. Sigerrek zatitxo bat moztu, razio modu bat eta beste guztia beretzat hartzen zuela. Hainbesteko zaletasuna zuen, ospitalean zegoela, Guthrie familiak txokolatezko tartak bidaltzen zizkiola gelara.
Boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes, little boxes, little boxes all the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one and they're all made out of ticky. Musika eta txokolaterekin lotura duen beste bat, gaurko egunez jaio zen Wolfgang Amadeus Mozart, austriar konpositore handi eta emankorra. 600 obra baina gehiago konposatu zituen, haietako asko musikagintzaren gailurtzat hartzen direnek. Austriako gastronomiako gozo tradizionaletako bat da Mozartkugeln, Mozarten bola, euskaraz. Paul Fürst gozogileak sortu zuen 1880ean Wolfgang Amadeus Mozart konpositoreari egindako omenaldi gisa. Fürst gozotegiak artisaueran eta jatorrizko errezetaren arabera egiten jarraitzen du gaur egun. Bueno, baina ia fabrika itxita dago, Duela urtebete itxi zuten 2025ko urterdian Salzburg xokolade enpresak porrot egin zuen, besteak beste gozokiaren onsagai nagusietako baten, hau da kakaoaren prezioa asko garestitu delako. Igual kakaogileek euren eskubideak defendatzeko elkartu eta kakaoagatik kobratzen hasi ziren. Oraindik ez duzue, tripako minik ez da? Ez? Bueno, entzun bau. Gaurko egunez, 2015ean zendu zen Pilar Prieto Rubio, 111 urte eta 59 egun bizi izan zen Bizkaitarra. Hego Euskal Herrian, luzaroan bizi izan den pertsona. Eta hainbeste bizitzeko sekretua badakizu zein den, ezta? Txokolatea! Pilarrek 110 urte bete zituenean festa handia egin zioten eta ospatzeko menu berezi bat eskatu zuen. Zerrato gaztasandoa, ardo txato bat eta txokolatezko tarta. Aiziona. Hiru laukoko txokolateak alperrengo do laurauko Ona gorriak salduagatik ez dokusua galduko Ona gorriak salduagaitik ez dokusua galduko Uri oleak eroan geustaz neuri hautengo Hala ere gauzat esango dizuete, txokolatearen tarten eguna izateaz gain, artelanen kontserbazio eta zahar berritzean diharduten pertsonen eguna ere bada. Eta baita holokaustoa oroitzeko eguna ere. Eta nutrizioaren eguna, baina inigo, soilik Mexikona? Ara. Dantzatzea, zure Espainia xurgatzea, zen esmaltea, baitare zure garagat, zaporea. Beraz gaur Mexikon takorik ez du inor jango? Ez dakigu. Txilakilerik ez dago salduko? Ez dakigu. Ez da gorditarik egongo? Ez dakigu. Ai bexamela. Guk behintzat txokolatezko tartak banatuko ditugu. Egun hau ospatu nahi dugu. Eta gure gonbidatu oparituko dizkigu. Julen unano ere etorriko da gurera, bigarren kafea hartzera. Pinguinoen inguruan hariko omen da gaur. Izortze Santin Gomezekin 2026ak zientziaren alorrean ekarriko dituen gairik esanguratsuenen inguruan hariko gara. Adimen artifizialak sortutako abestien inguruan ere hariko gara ikerketa baten ondorioz. Eta Irati Urdaile taletek duela hilabete aurkeztu zuen Euskaldunak etxean arrotz dokumentala aurkeztuko ditu. Entzuleo, kurtarriako 27 ditu gaur, eta asteartea da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbegozo, egunon! Eta zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon! Egunon!
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1115 du, urtarriak 27 ditu gaur, goizak 10 eta 17, eta gu hementxe 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Txatxamatxalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Txatxamatxalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian horrena. Tirikitena beltza morena, ontza bat txokolate goiztian horrena. Txikia izan arren izan lekia bila, biba elantxoeko tambolintxe. Entzuleo, goizeko 19 txatxa-matxalinatxu kantu edarronekin abiatu dugu gaurkoa, txokolateari ere nolabiteko omenaldi egiten ari garelako, baina gauzat esango dizuet. Zer, ez daukagula txokolaterik. Ez daukagula, seguro. Egin bete lan pixka bago, Juri, mesedez. Entzuleok, honi irratian daitzaio, bete lana. Ados, bete lana egiteko kontatuko dizuet zer gertatzen ari den. Inigo altxa eginda, badoa, kamararen atzetik, 2 pauso, 3 pauso, 4 pauso eman ditu, uste dut gure ozkaiura doala, guk ozkaiu arroxa daukagu. Ederra da, etortzen diren gonbidatu guztiek esaten digute, ze politia zuen ozkaiua, egia da. Ozkaiu txit politia da, arroxa, dotorea, eta uste dut aruntza joan dela Inigo, nik ez dut ikusten. Handago, ate itxi du, eta badator. Berela begibizan izango duzu, Inigo. Zerbait topatu, ez esku txik dator, ez duelako. Ez dator esku txik. Gauz esango dizuet, ez bat, ez 2 eta ez 3 txokolate ezberdin. 3 txokolate ezberdin dazkau. Ara? Baina itxoin, hemen, bueno. Egin behar dugu. Bata 2006an zabaldutakoa, bestea 2009an eta 3garrena 2004an. Hemen dago, biotableta, algarroba eta almendrekin. Veganoa, glutenik gabea, kokoaren azukrearekin egindakoa. Sol natural. Ara? Fa sostenido. Zuk uste duzu... Zer? Fa sostenido bikoitza izango zan, Julen? Zerbait. Jontuz, hemen jende entzuten ari da, adi, Ez dut esan asmat, zerbait esategatik. Bete lana egiteko. Txokolate hau oso ondo dago. Lind Excellence, 180 kakaoarekin, Dark Supreme, noa. Bas noa, baina txokolate formatuan. Lehenengoa zen luxury, hau da premium. Eta gero daukagu... Standard, hori da. Txokolate festan ere... Hemen dago puxka bat, Juri, hau zuretzak maia bazu. Ados. Txoko kuki. Ozkaioan egon da. Agian porru saldauz jaukiko durduan. Entzuleo, kemendik ordu laurden batera ez badugu izketan jarraitzen, kezkatu. Bueno, estandarra oparitu dut Inigok, Ez nahi duzun ardezakezu, Juri. Ez hau xartuko dut. Nik esango nuke, hau biotableta hau mai gorostiagak Kolombiatik ekarri zigula. Zan daiteke? Zan dizuten luxuri zela. Oso luxuri. Bago maite duten tarteari egin barko diogu lekua. Juri, ondo txokolatea? Porru salda zapore dauka? Bai, dauka. Eske justu horrek txoko gaietarekin eta arrisku gehien zuen zapore txarra ukitzeko. Nik uste beltza nahiko, ez da egit, impermeablea dela. Hemen ez da zer. Goretex. Aldatzen, bai, nahiko goretex. Goretex eta titxulate. Goiurinen aurpegia, kuriosoa. Gutxienik kuriosoari da. Aste guztirako baldu du, Goiuri. Goiuri, nezu komunera joan eta hori bota. Ez, jane egingo dut, baina... Seguro, ez, Goiuri. Behar zaitu, Behar zaitu. Barruan dago. We need you.
Agian tarte batean joango naiz, ondoko kindegira beste zerbait erostera zaporea bukentzeko. Karo. Ja, orain aitzakiak hemen. Julen Goikotxe Orbegozo, zure maite dut azin da. Ni pixka bat eskolokatuta geratu naiz, azken minutu hauen ostean, baina tira. Entzuleok, kazetaritza egiten ari gara. Goi mailako irratia. Goi mailakoa, bai. Bendik ordu lorde matera ikusiko du, Goiuri biziri dagoen edo ez. Nere maite duta, lehengo astean, egokitu zitzaidan, une batean, nola baitere, duela 25 urte, duela 25 urte atzera egitea. Pixka bat azalduko dute, banen bilen bateriarentzako plater baten usaian, egia esan, eta banekien, pertsona batek bazuela, nik bilatzen nuen edo nik nahi nuen plater hori, eta pertsona hori zen garai batean nire bateriako irakasle izan dako, duela 25 urte, nire bateriako irakasle izan dako pertsona zen, egia da arrezkeroz ere, behin klaseak utzitere, mantendu dugula harremana, eta idatzi nion, bane binela, platerroren usaian, eta berak bazuela, banekiela berak bazuela, eta zer moduz, eta horrelako gauzak galdetu nizkion, eta esan zidan, ondo, bera gusturatzegoela, baina probatzeko lasai, eta joateko bere gana, eta utziko zidala, eta joan nintzen, eta badauka berak horrelako lokaltxo bat, bere bateriak grabatzeko, ensaiatzeko, edo dana delakoak egiteko, eta une batean, jarri ginen ez, ni plater hori probatzen bere baterian eserite, eta bera nire parean, aulki batean eserite, eta esan nuen, ostras, hau duela 25 urtere gertatzen zen. Klaseak hartzera joaten nintzenean, horrela izaten zen ni baterian eserita, eta bera nire aurrean, eta hori duela 25 urteko egoera hori berriz ere bizi ez, klase hartzen ari nintzelako, baina hori torritzaidan gogora, eta hori nire maite duta. Ez da makala zure maite duta, Bueno. Hemen, por alusiones, kantu hori da, por alusiones, hori da. Hemen platerak lodiagoak erabiliko zituen igortegi etxeak. Akaso, soinua bintzat lodia da. Bai, ez da? Bai. Bide batez, kantu hau grabatu zuena Inigo Irazoki, haren estudioetan izan zen, eta atzo esan zidan naiz irratia entuten zebiela, beraz entuten ari bada, hemendik besarka da handi bat, badokan ni konsulta bat egiteko zintako mikrofonoren inguruan, badakit Irazoki bereziki aditua dela zintako mikrofonoetan, edo oso zalea dela, eta akaso hori irratian ere egin dezake webxa momento friki bat, mikrori buruz izketan. Ez dakit da Inigo Irazoki oso mikrofono zale izango den. Mikrofono zalea bai, mikrofono aurrean hitz egin zalea akaso ez. Horrelakoetan beste aukera badakizu zein den, bertara joatea. Bai, ez da, beste egingo diogu. Gaindi ezaz. Zaldi emozionalak Petxiren kantu hau, manipulazio estrategiak diskotik, eta hau dago zuzenean grabatuta, hantxe beran Inigo Irazokiren estudioan, eta zuzeneko grabazio baten magia guztia ere hementxe bilduta. Emozionalak gara. Zaldunik ezen. Zure maite dutago, Juri? Ez dakit maite duta den, maite duteza edo zer den, baina gertatu zait gaur, urtarriak 27 egun bitxia dela, niretzako eta nire inguruko entzako, ze oso gertuko bi lagunen mezuen zainago, eta begira nolakoa den bizitza, pixkat, ez dakit, hau da, bizitzaren zikloa edo esaten dena. Lagun batek esan behar dit, biak daude medikuaren zai, bakoitza dago ospitale batean, eta biak daude medikuaren zai. Biek daukate gaur, prozesu baten emaitzaren kontsulta. Bata zai dago esango ote dioten gaixotasunaren ondorioz hil egingo dela, eta bestea zai dago ea esango ote dioten prozesu baten ondorioz haurdun dagoen ala ez. Orduan, kontua da daudela biak bakoitza ospitale batean, eta bata bizitzaren sortzearen baitan edo prozesu batean dagoela, eta beste bat bizitzaren amaieraren prozesuan, eta gaur goizetik nabilu bueltaka pentsatuz ze egoera gogorra batentzat eta ze egoera ederra bestearentzat, eta
Eta horixe, ez dakit oso ondo zer esan nahi dudan honekin, baina, bueno, ordu batzuk dira jada ari naizela bizitzaren fenomenoaz pentsatzen, eta ez dakit oso ondo zer esan, Julen Inigo. Bai, batzutan bizitza badoala, ez, kontra esan edo muturreko egoera eta giro hauen artean. Eta... Ze bitxia den, egun berean egokitu dela, baten eriotza eta bestearen ez da jaiotza, eta bestea ere ez da eriotza, baina, bueno, mezuak iristeko zain nagoela. Bai, ez dakit, enuke nahi hemen filosofia merkea irratiratu, ez daukat erantzun zehatz bat giro honetan, baina egia da, batzutan horrela egokitzen dela, ez, eta onartzea egokitzen zaigula, nahiz eta onartze hori batzutan gogorra den batez ere, bueno, bere bizi iraupenaren inguruan zai dagoen pertsona horrek jaso lezakelako baiezkoa eta jaso lezakelako ezezkoa, ez, edo nola ere uste dut, egoera pixet ezagutzen dudalako, pronostikoa onona ez dela edo nola ere ez. Gogoan dut gure amona hiltzenean ere iloba gaztenak hilabete 2 edo 3 izango zituela. Kaso horretan agian erresago onartzen duzu, amona nahiko gaztea zen, minbizia batek eraman zuen, eta gogoan dut eta benetan goxoak izan ziren eriotz osteko une horiek, familia guztiara elkartzen delako, eta nolabait elkarrekin egiten delako dolu hori ez, eta esango nuke horitzapen polita dudala, lagun batek esan zidala berak horitzapen polita zuela eta saiatzeko, horitzapen hori nolabait goxatzen eta gozatzen, mineari ere nolabait berotasun puntu bat topatzen, eta gogoan dut topatu nuela, eta momenturen batean anaia etorri zen, txikienarekin anaia edo koñata, ez dakit biak edo, eta pixkat horrek ere eman zigun mezu nahiko argi bat ulertzeko, bizitza horrelakoa dela ez. Batzuk badoazela eta beste batzuk iritsi behar dutela, eta bueno, batzure kasuan ere berdin ez, akaso bizitza esperantzaren jokuan dagoena gazteegi joateko, baina bizitzara datorrena ere natural eta dagokion tokian ez, amaren sabeletik, beraz. Gogorra badere, batzutan gauza hauek onartu egin bar izaten ditugu, eta nik gogoan dut momentu hartan, gure lengusu baten semea minbizia pasatakoa zela, oso txiki zela, eta gogoan dut izebak oso gaizki pasazuela, bere gurasoek zer esanik ez denok nolabait, eta ordurako sendatuta zegoela ez, eta bazela nolabaiteko kontsueloa, pentsatzea mona badoa, baina ikusi do, baina etxekoak ondo. Petxik abesten du zaldi emozionalak garela, gu ez dakit zaldiak garen, baina emozional jarri gara nahi gabe eta bagara, ez dizuegu ukatuko. Beraz, giro honetan jarraituko dugu, urrengo minutu hauetan, segituan bestelako gaien inguran hariko gara, baina nik ere maite duta elkarbanatu nahi izuet segituan, eta beste abesti bat daukat, hain zuzen ere maite dutau girotzeko, atzo, daba-daban kontzertu ederra eta polita izan zerako. Goizeko 10 eta 11 minutu izango ditugu segituan, eta esan da bezala kantu bat zor dizugu. Bagenekien atzera behira bizi ginela ez aldakigu. Batira oso emozional jarri garen honetan, nik pixka bat emozional jarraituko dut. Maite duta erresa litzateke, esango nuke maite ditu dala kontzertuak astelenetan. Lehen esaten nuen maite dituela kontzertuak igandetan, horiek maitatzen jarraitzen dut, baina astelen batean dabadabara joan eta bertan hainbeste lagun topatzea indaberen, etxeko azken garaibateko kontzertua, alaxe esango dugu. Uste dut gauza oso polita dela. Musikari asko ginen bertan, oraintxe buruzari naiz, baina mugantarrak antziren,
zineztarrak antziren, Iruñetik iritsita, antziren bihar gurean izango ditugun zeatik ez taldeko dendenak, gainera euretako bat trompetarekin aritu zen Sierrarekin batera. Indaberen kontzertu hori pixkat berezi egin nahi zutelako eta laxe egin zuten. Eta esango nuke maite duta dela, ezagita nola saldu. Talde bati kariño hartzen diozunean, niri juntatu zaizkit hainbat gauza batetik esanezinekin batera Indaberekin jo genuen Donostian, eta nik han ezagutu nituen aurrez aurre, Uxue, Nora eta Peru. Gerora hemen izan genituen entzuten ari garen Banoaren bertsio ederrau egiten, esango nuke artean oraindik publikatu gabe zegoela aurrerapen modura eta gogoz eta mimoz prestatu zuten. Gerora Nora beraren gainatu genuen postal koleksionistekin bajua jotzeko. Perurekin Donostiako parranda batean fascista batzuen aurka nolabait tinko jartzea gokitu zitzaigun, eta antxe derrepente ostia Peru zitezu hemen, eta bai, fascista batzuen aurka antifasismotik egotea, eta bueno, LGTB komunitateko pertsonak ere anginen, eta nolabait handik ere, eta ez dakik gauz asko gertatu dira Indaberen inguruan azken hilabete hauetan, askotan entzun dugu hemen ere irratian euren musika, eta atzo kontzertu hartan egotea berezi egin zitzaidan, eta hemendik mezu hau esateko oso kontzertu ederra izan zela, Uxuek behin baino gehiagotan aitortu zuen afoniko zegoela, baina berdin gozatu genuen, eta publikoak ere askotan lagundu genuen kantuan, korroan jetxi ziren akustikarekin behera kantatzera. Kontzertu polita izan zen, eta hau esateko maite ditu dela astelnetako kontzertuak, maite ditu dela Indabetarrak, haien inguruan zegoen energia guzti hori, eta tira, oraindik ere Indabe ikusteko bi kontzertu geratzen zaizkizuela entzuleok, esango nuke, bata Tolosan izango dela ostiral honetan, Muganekin batera Bonberenean, eta gerora, enbora batean atxeden hartuko omen dutela. Akaso atxeden horretan entrevistatxo bat egin bardu omen instrumentua beurekin, kontadizaguten nolako izan den holtza batera igo eta bapatean gertatu den zurrun bihotxo hau guztia. Hemendik musu bat, Indabetarrentzat. Goizeko 10:34 minutu entzuleok, eta orain aurrera guaz maite duten tartea atzean utzita, eta adimen artifizialaren inguruan hitz egin behar dizugu. Adimen artifiziala eta musika. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Hartuz aurrera itxen dugu, albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan merezi dutenak, hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituztu, baina zugabeni tristetxo ibilinaz. Guk, behean sinatzen dugunok, artisten eta konpositoren komunitateetako kideok dei egiten diogu adimen artifizialaren garatzaileei, enpresa teknologikoei, plataformei eta musika zerbitzu digitalei, giza artisten eskubideak urratzen dituen adimen artifiziala erabiltzari utz diezaioten. Ez gaitezen okerribili, modu arduratsuan erabiltzen denean adimen artifizialak ahalmen handia du. Giza sormena bultzatzeko eta mundu osoko jarraitzaileentzako musika esperientzia berri eta zirraragarrien garapena eta hazkunde arrazteko. Zoritxarrez, plataforma eta garatzaile batzuk adimen artifiziala erabiltzen ari dira sormena saboteatzeko eta artistak, konpositoreak, musikariak eta eskubideen titularrak ahultzeko. Modu arduragabean erabiltzen denean, adimen artifizialak mehatxu handiak egiten dizkio gure pribatutasuna, nortasuna, musika eta bizibideak babesteko gaitasunari. Enpresa handi eta boteretsuenetako batzuk baimenik gabe gure lana erabiltzen ari dira adimen artifizialeko modeloak entrenatzeko. Ahalegin horiek zuzenean zuzentzen dira adimen artifizialak sortutako eduki kopuru masiboak dituzten giza musikariak ordezkatzera eta artisten lanaren balioa nabarmen merkatzera ezer gutxi ordainduz.
hilabete amaierara iristen saiatzen diren musikari, artista eta konpositore langile askorentzat hau katastrofikoa izango litzateke. Kontrolik gabe, adimen artifiziala abian jartzen da amildegirantz doan lasterketa batean, gure lanaren balioa degradatuko duena eta modu justuan konpentsatzea eragotziko duena. Giza sormenaren aurkako eraso hau gelditu egin behar da. Adimen artifizialaren erabilera harrapariaren aurka babestu behar gara. Artista profesionalen ahotsak eta irudiak lapurtzeko, sortzaileen eskubideak urratzeko eta ekosistema musikala suntsitzeko gaitasunari aurre egin behar diogu. Gutuna hau ja duela 2 urte edo idatzi zuten, aipatu bezala, musika komunitateko hainbat kidek tartean, Aerosmith taldea zegoen, Billie Eilish, Phineas, Bianca, Imagine Dragons, Nano, Luz Casal, Rafael, ez dakit, eundaka artista, ezta? Beraiek sinatu zuten gutun hau, argitaratu zuten gutun hau, eta tira, adimen artifizialak aurrera egin du, baina eragin pixkatxe bat eduki zuen. Badakizu zergatik? Zergatik? Spotifyek aipatu duelako, ezabatu dituela adimen artifizialaz egindako 75 milioi abesti. Beraiek bat egiten dutela, gutun honekin eta adimen artifizialarekin sortutako abestien aurkako borroka honetan, ezabatu egingo dituztela 75 milioi abesti. Baina uste duzu horrek zerbait egiten duela, esango dizuet, ezetz ze ikerketa berri bat argitaratu dute. Duela gutxi eta esango dizuet, zeta belaunaldiak, astean gutxienez 3 ordu ematen dituela adimen artifizialak sortutako musika entzuten. Astean 3 ordu. Harritu egin naiz, zen nik ere entzun ditut adimen artifizialak erabilita sortutako abestiak, baina egian norbaitek erakutsi didalako begira iak zer egin dezakeen, edo agian agertu zaidalako TikToken bideoren bat horren inguruan hitz egiten, baino ez nuen espero benetan zeta belaunaldiak entzutea abesti horiek beste edozein artistek sortutako abestiak balira bezala, ez? Alwisek Morgan Steinlerentzat egindako Audio Habits Survey inkestaren ondorioa da. Jakin nahi zuten, eduki mota hori zenbateraino sartzen ari den gure egunerokotasunean, eta konparazioak ere egin dituzte, ez? Biztanleria orokorraren 26%ak astean 1,7 orduko ordu pasatzen ditu iaz sortutako musika entzuten, ez? Baina gero kopuru hori 18 eta 29 urte bitartekoengan joaten da goruntz izugarri. Inkestak erakusten du, horixe, esandakoa 3 ordu eskaintzen diola zeta belaunaldiak adimen artifizialak sortutako musika entzuteari, eta azken finean badirudi edo esaten dute ikerketan behintzat, naiz eta gogorra egiten diguna, agian hau onartzea, beraiek egiten dute aurreikuspen bat, pixka bat etorkizunera begira, eta aipatzen dute kontzeptu bat koexistentzia. Koexistentzia omen da, edo aurreikusten dute ikertzaile hauek musikaren industriari dagokionez, ez? Gizakiak sortutako musikak eta adimen artifizialak sortutako musikak elkarrekin biziraungo dutela. Eta hori iruditzen zait izugarria, baina badakizu zer ematen didan benetan beldurra. Koexistentzia horretan agian jende asko ez dela ohartuko zer den adimen artifizialak sortutakoa, eta zerez, ze gauza bat da abesti bat kontsumitzea jakinda adimen artifizialak sortu duela, eta beste gauza bat da entzutea, pentsatuz pertsona talde batek sortu duela, eta ez izatea horrela. Zer iruditzen zuei? 3 ordu astean iak sortutako musika entzuten. Nik galdera badaukat. Jartzen du zenbat denbora pasatzen duten astean musika entzuten? Esan nahi dut, denbora orokorra zenbateko den, eta horietatik 3 ordu horiek ze portzentai hartzen duten. Gutxura bera nolabait ere ideia bat, edo
Testu inguru pixka jartze aldera. Ez dut ikusi hori, vale. Ez besterik gabe, galdera... Baina agian topatuko dut agian, baina... Tira, eske... Datuak oso kezkagarriak dira zen edo esatea. Deezer plataformak esaterako egin zuen, olako test moduko bat, bere entzulen artean. Datua da, 97%ak ez zuela gaitasunik gizakiak edo adimen artifizialak sortutako abestiak desberdintzeko. Ola frogaitxu batean. Spotifyk esan dugu 75 milioi pista... Abesti ezabatu dituela. Abesti. Bere katalogoa 100 milioi ingurukoa da. Horrek suposatzen du, bazegoela dagoeneko sortuta, iaia pareko adimen artifizialak sortutako musika katalogo bat. Hori zinezkoa da. Bai? Bai. 100 milioi abesti dauzka Spotify gutxi iruditzen zait. Bueno. Akaso 75 milioi horiek azken urteari dagozkionak dira, azken 12 hilabetei, beraz, seguraski 100 milioi horiek ere azken hilabeteari dagozkionak izan daitezke, azken urteari dagozkionak izan daitezke. Horein, datua ez du zehazten hemen. Hor badago kasu bat, talde indie adimen artifizialez sortutako batena, The Velvet Sundown lehen urtean arrakasta handia lortu zuen, dena adimen artifizialaz sortuta, 2025ko udaran, 1,5 milioi entzule hilabetero izatera heldu zen. Nolabait, proportziotan jartzeko, ETSek izango ditu gaur egun 250.000 inguru. Biderkatu 6gatik, hilabete gutxi batzutan atera, adimen artifizialez sortu, ETS aipatu dut, duela gutxi azkenekoz gauza begiratzen ibili nintzenan, euskal talderik entzunena zelako. Igual gehiago izango dira gaur egun, igual 300.000 edo ibiliko dira gaur egun. Bueno, inkestak dio, ala ere gu plataformak aipatzen ari garala, baina inkestak ere ohartzen du adimen artifizialarekin sortutako musikaren iturri ohikoenak TikTok eta YouTube direla. Plataforma bakoitzak badu ez, beraien politika, adimen artifiziala dagokionez, TikTokek ia sormen tresna gisa erabiltzea sustatzen du, naiz eta nahiko zorrotza den etiketatzeko orduan, ez? Azu, beraiek sustatzen dute adimen artifizialaren erabilera, baina beti agertzen da, han zuk bideo bat egiten duzunean, musika hau ia da, edo bideo hau iarekin eginda erabili dute, eta YouTubek ere adimen artifizialari dagokione etiketa sortu zuen, eta ipatu dute beraiek ere, prentsa oharretan, eta aliatu gisa ikusten dutela sorkuntzarako. Eta egia da, orduan, guk musika plataformak ipatu ditugu, ez? Deezer edo Spotify, eta beraiek naiz eta iak sortutako abestiak kendu, benetan gazteenak ez direla hortik entzuten ari direla TikToketik eta YouTubetik, hori dio behintzat inkestak, eta uste dut horra agian zailagoa dela kontrolatzeko, izan daiteke, baina iturrien arabera, aldatu egiten da, ezta? Eta iasan irakurri dugu guk gutuna, eundaka abeslari eta musikarik sortutakoa, eta uste dut gutun hori geratuko dela ahazturan, ze esan dizut ikertzaiek aipatzen dutela koexistentzia, baina ez dakit koexistentzia hori benetakoa izango den, edo ez guk hemen ondo dakigu, koexistentzia kontzeptu hori, euskera eta gaztelania, ez, edo euskera eta frantsesa, ez, elkarrekin biziko dira, eta hori da etorkizuna, gero badaki gorren ondorioa zer denez, etorkizuna dela gaiendu egingo dela bat, eta ez daudela orekatuta, eta, guk hizkuntzari dagokionez badakigu behintzat gaiendu zein egingo den. Musikan ezakitez, koexistentzia horretan, zein aterako den galtzaile baino iturri guztien arabera, eta uste dut guk egin dezakegun aurreikuspen ororen arabera, adimen artifizialak sortutako musika gaienduko dela hemen ere, merkeagoa delako, agian eskuragarriagoa delako, agian masan ekoizteko behintzat errexagoa delako,
eta horrek azkenean zer kaltetzen du, sormena, ez da? Eta grazia egiten dit, adimen artifiziala zari garenean orain, giza sormena, aipatu behar dugula, ez? Izen abizenak jarri behar dizkiogula. Orain arte sormena esaten genuenean, sormena zen, ez? Beti izan da sormena pertsonen gaitasun bat, eta orain aipatu behar dugu giza sormena edo gizakiek sortutako abestiak edo giza musika, eta hori ere izugarria egiten zaite. Ez dakit zer irutzi duzuen. Uste dut, nik oso barruan sentitzen dudalako nahiko mingar egiten zaidela. Ados nago zurekin, elkarbizitza kontzeptu hori oso tramposoa dela. Badakigu, diglosian bizi garenok. Baina iruditzen zaite, akaso beste tarte bat eskaini behar diogula honi guztiari sakonago aritzeko. Badakit esate baterako datorren otsailaren 2 Gasteizen badagoela ez dago kerik zurik gabe, Spotify, boikotak eta musika entzutearen etorkizuna lelopean, Iker Gurrutxaga lankide izango da bertan moderatzaile, eta bertan Bimeko Julen Martin Larrinaga, La Furia rap izango dira, Jon Basauren ere bertan da, alako eztabaidak ziurrenik abiatuta gehiago, ez, Spotifyk, Palestinako gatazkaren inguruan jasotako boikota izango dela 2 puntu, baina uste dute adimen artifizialaren eragin hauek ere aztertzeko aukera izango dutela. Iker Gurrutxagarekin aurrekoan geratu ginen, gurean izango dela, biharramun horretan, ziurrenik otsailaren 3an, bertan aipatzen direnak nolabait jasotzeko, baina agian horren inguruan ingurutxo bat ere planteatu dezakegu eta pixka bat honen inguruan sakondu. Badakite Euskal Herriko musika bulegoak ere duela aste batzuk jabetza intelektuala, egile eskubideak eta adimen artifiziala izeneko formakuntza eskaini ziela musika bulegoko kide diren musikariei, taldeei, abeslariei eta tira, bari direla, ez da, horretan adituak badaude eta beraiei entzutea egokitzen zaigu guri. Hementxe gure txatean indiokerrek esan du, kontzertu gehiago inberdia eta artistei behar den bezala ordaindu beraien lana. Hori da bideetako bat. Nekane altzelaik egunon, kotxean goazela irrati saioa entzuten, goiuri musu potolo bat, indabe, zeona, earra, eta poltsa politia diegorkak, tote baja erosi zen unegorka, hemen txatean, igual txatari begira gaur ezkera jarri. Horain txerin ez konturatzen. Artetxo bat eskainiko diegu, segituan, Izortze Santin Gomezekin egingo ditugu, hainbat zientzia gaien inguruan hausnarketak eta sakontzeak, baina gure txatean egunon txokolatearrak, nik atzo txokolatea natakin hartu non. Ondo zaintzen zara, gorka. Kontzertura joan aurretik. Nere maite duta da, zelako taldea Indabe Donostiako estena eharra, Gartxot, Mugan, Indabe, tasteko kontzertuak ere ederrak dira. Ze poza, naiz irratiko jendea han ikustea. Hori ez dut aipatu, baina naiz irratiko kide desente topatu ginen Indaberen kontzertu horretan. Hau ere esan beharra dago. Favore bat, Etxeberriako izen bat behar dut, proposatu izenak. Etxeberria. Etxeberria, jazta. Gorka Enea, Etxeberria... Doneste Benea. Etxezast. Hor bota izkizugu batzuk gorka, jarraitugu pentsatzen. Larun batean elkarzeta egingo diot Julen Unanueri. Hori ezkenekien. Julen Unanu, egunon. Egunon, bai. Ez da oraindik zure txanda, baina mentzaude eta guia mikrofona iriki dugu. Eskerrak etorri nahi zela goiz, igualdikaren gai guzten, igual, la segunda cámara. Bai, larun batean genekan, baina azkenen... Aldaketa txiki bat egon da? Oso lanpeutan abil, eta, beste gauza surgitu zait, oruna bera deten beste egun batean jun, baina, Hemen tipo importantean egiten, Este gauzatek surgitu dit eta hola gauzak. Julen, eharra indo, Inigo oso altua da, kontzertuko altuena. Altuena ez da egit, baina aurrean ezin ima jarriko. Ez. Baina beti dago norbaitatzean eta enbazuan zaude. Hori egia da. Bizitza horrelakoa da. Aizuen zuleok, goizeko 10 eta 51 ditugun honetan, eta hemen txatean beste zer kontatzen ez baduzu behintzat. Guk aurrera egingo dugu, gai serioetan eta aski interesgarrietan murgiltzeko, baina dagoeneko badakizue gero Julen Unanuerekin hariko garela. Badakizu pinguinaren inguruko ikerketak egin ditugula? Bai, gaina itziten entzaten, no? Oraintxe Pegi Lekona lankideak bidali dit ikerketak emaitzak eman dituela.
Ke guapo. Badakigula pinguinoa noruntz zijoan. Asko dakizu lehenagotikan pinguinotaz, ez dakite... Oiurik pinguino badauka. Baina hori gero kontatuko dugu. Barkatu, gero kontatuko dugu. Pinguino bat adoptatu zen. Gero kontatuko dizut. Bastante zingira hoi, Zingira! Amarrak eta 52 minutu ditugun honetan, entzuleok, segituan Izortze Santin Gomezekin, bat egitera. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Opor luze xamarrak hartu ditugu zientzia klasei dagokienean, baina urte berriari neurri hartzen hasiko gara gaurko honetan. 2025ko azken saioan urtearen errepaso moduko bat egin genuen eta antzeko bidetik jarraituko dugu gaur. Eman duenetik, eman dezakeenera egingo dugu eta zientziaren alorrean 2026ak izango dituen mugarrien inguruan ariko gara Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko doktorearekin. Nature aldizkariak argitaratu duen artikulu batetik abiatuko gara horretarako. Izortze, egunon eta ongi etorri? Kaixo, egunon dan hori. Zer moduz gara? Ongi, pixkatola trankazo txiki batekin, baina bueno, aurrera egiten, poliki-poliki. Urte berriari neurri hartuta ja? Ez da genik, ez. Pare bat aste gehiago beharko ditut, edo pare bat hilabete agian. Tira, Izortze, esan dugu, hasi berri dugun urteak 2026ak zientziaren alorrean eman dezakeenaren inguruan ariko garela. Natureko artikulu horrek puntu asko aipatzen ditu. Ez dakit, nahi baduzu zuk zeuk gidatu edo guk jarriko izkizugu puntu horiek, nola egingo dugu? Ez dakizuk orden bat edo garrantzien arabera ordenatu dituzun edo nola egingo dugu? Egia zan da artikuloan bertan dagoen ordenarekin hastea proposatzen dizuet. Gainera, zuek adimen artifizialari buruz hitz egin duzue musikaria aplikatuta. Bai. Eta, bueno, badirudi, 2026an ere adimen artifiziala garrantzi hartuko duela ikerketan, orduan hortik hasi gaitezkene gauzue. Bale, oso ondo, adimen artifiziala, nik hor inizial batzuk ikusi ditut, Izortze LLM delako inizial batzuk, akaso konta iguzuzuk, hobeto zer dioen artikulua? Bueno, baitu. Artikulu horretan komentatzen da, 2026garren urtean espero dela adimen artifiziala ikerketan orain artiuko duen garrantzia baino gehiago izatea, ez? Bueno, nik esango nuke azkenengo 2 urteetan gutxi gora bera, adimen artifiziala hasi garela erabiltzen ikerketa biomedikoan, baina baita ere beste ikerketa batzuetan, eta zientzialariak erabiltzen dugula, gauza askotarako, ez? Agian, lanabez ezagunenak dira simpleena direnak, ez? ChatGPT eta DeepSeek eta horrelakoak, baina, horiek ere erabilita, zientzialariok gauza batzuk aurreratzen ditugu, ez? Adibidez, artikulu zientifikoen edizioa, zerbait simplea esatearren, baina gero baita ere, adibidez, analiziz bioinformatikoak egiten dituztenek, horre kodeak eta idatzi behar dituzte, askotan aldiet horrelako sistemei galdetu eta sistema horiek gaitasuna daukate kodeak idazteko, ez? Eta hori oso erabilgarria da. Artikuluan esaten dutena da, orain arte lanabez bezala erabili izan dugula, baina badirudiela 2026garren urtean, adimen artifizialak berak gaitasuna aukiko duela aurkikuntzak egiteko. Bai? Datuak analizatuz, esperimentuak diseinatuz eta hipotesia plazaratuz, adimen artifiziala bera lortuko ditula aurkikuntza garrantzitsuak izan daitezkenak, ez? Eta kuriosoa da artikuluak esaten duela. Agian adimen artifizialak nobela irabaziko du hurrengo urteetan. Hausnarketarako lekua ematen du, ez? Bai, ez dakite gero adimen artifiziala joango de Nobel sari hori hartuta Donald Trumpena beste batzuk duela aste batzuk joan direnen moduan, espero ezagun ez. Izortze horrelakoetan adimen artifizialaren inguruan aritzen garenean, horrelako lerroburuak entzuten ditugunean esaten dugu, ze ondo, ez? Ikerketarako bidea baldin bada, ikerketa errazten laguntzen baldin badu, horrela simplean ikusita, albiste hona da. Baina adimen artifizialaren kasuan beti egoten da, askotan behintzat B alde bat, ez dakit kasu honetan ere baute dagoen.
Bai, noski, badago, ezta? Adimen artifizialak bere mugak ditu. Eta adibidez, ikerketa zientifikoari aplikatuz adibidez, ikusi izan da, batzutan datuak ezabatzen ditula, ez? Zu datuak sartzen dizkiozu, datu horien analizia egiteko, eta nik ez dakiz zergatik, horretan aditu ez nahi, badirudia datuak ezabatzen ditula. Nik konturatu naiz ere, adibidez, erreferentziak asmatzen ditula, erreferentzia bibliografikoak, ez? Zuk esaten diozu, beitu, interesatzen zait, ez dakiz gene, bilatu zazu gene horrekin gene horri buruzko informazio bibliografikoa. Ateratzen dizkizu referentziak existitzen ez dienak, ez? Azken finean, gizakiok sortu ditugun datuak irakurtzeko gaitasuna dauka, baina gero datu hien arteko nahasketa egiten du. Oraindik ez dago nahiko garatuta horrelako akatsak ez sortzeko. Pentsai sortzea, aipatzen ari zaren hau, oso larria dela, ez? Adimen artifizialaren, bibliografia sortzeko joera hori, are larriagoa da, zuzenbidearen esparruan ere gertatzen ari dela. Ari direla, epaileak onartzen jurisprudentziatzat, existitzen ez ziren eta adimen artifizialak sortutako epaiak. Alperkeria eta profesionaltasun ez atarteko, baina Espainiar estatuan hau gertatu da. Hori karagarria dare, Komunitat Valentzianan zehazki, duela aste gutxi gertatu den zerbait da, ez? Ez da alarmista izateko, baina egia da, pixkat eskutatik joaten ari zaigula adimen artifiziala, eta behar dela mugatu esparru askotan. Nik atzontzun nuen, eta oso frigolo xogoa da kontu, baina futbol entrenatzaile bat kargutik endu dutela ChatGPT erabiltzagatik. Futbol profesionalean. Baina estrategiak etara bagitzeko? ChatGPT-ri galdetzen zion zein izango da maikakoa. ChatGPT erabili duela, eta kargutik endu dute. Robert Moreno, entrenatzailea. Hori irakurri nuen atzo. Beste historia bada, beste maila bada, baina hori ere... Etxeiz barkatu dira, bai? Emaitza izan zituen, azkenekok. Ez dakit, hori ez dakit. Baina uste dute emaitzek ere pixo handia izango zutela erabaki horretan. Ez dakit, Irabaztea dituzuenak, azkenen utziko dizu ez da, nik ustet. Irabazten baldin badituzu ChatGPT-rekin, akaso bidaliko zaituzte, ChatGPT zu baino merkeago izango delako. Baitare. Hori ere, izan liteke. Tira izortze, adimen artifizialaren inguruan ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, baina nik artikuluan zehar gauza interesgarrik gehiago ere ikusi ditut, beraz, nebe duzu beste zerbait esan adimen artifizialaren inguruan edo hurrengora egingo du jauzi. Ez, pasako gara hurrengora, edizio genetikoa, niretzako askoz interesgarriagoa da, nire arlotik gertu dago. Izortze, barkatuko diazu, segituan jarraituko dugu, gai honi helduta, baina uste dute gai batetik besterako bide hau, egokia zaigula azken ordukoaren bila estudio zentraletara, ez? Bilboko estudiotara salto egiteko, eta itxaso Leon Kareaga lankidea antxe dugu prest, eta azken ordukoarekin bat egingo dugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere, azken ordu honetan datu berriak jaso ditugu. Espainiako Lan Ministerioaren biztanleri aktiboaren inkestak jasotzen dituen datuen arabera, Hego Euskal Herria 110.000 langaberekin amaitu zen iaz. Hau da, duela 12 hilabete baino 200 gehiago. Igoera txiki hori Nafarroak emandako zifrei zor zaio, 2025 28.100 langaberekin itxi baitzuen, hau da, urteko urtean baino 24,78 gehiago eta 319.300 landunekin. Bitartean Euskal Autonomia Erkidegoak 1.909.500 pertsona okupatu izan ditu 2025ko azken 3 hilekoan, hau da 2024ko aldi berean baino 28.700 gehiago eta langabeen kopurua 81.800 pertsonatan kokatu da. Bestalde gogora ekarriko dugu duela ordu bete ere aipatu dugun kontu bat, datu berriak jaso dituguta, Elkarra argitaletxeak Ertzainak rock taldearen errepertorioa hainbat plataforma digitaletan baimenik gabe ustiatu zuela ebatzi duelako Donostiako merkataritza auzitegi batek. Halere, ustiaketa gertatu zen aldiaren zati gehiena preskripzio epetik kanpo dagoela ondorioztatu du eta beraz ebazpenak partzialki bakarrik onartzen du taldeko 5 kideetatik 3 argitaletxearen aurka aurkeztutako demanda. Ebazpenak 21.463,05 euroko kalte ordaina onartzen die taldeko kide guztiei jasandako kalte ekonomiko eta estres emozionalagatik eta esan behar da epaia ez dela behin betikoa, Gipuzkoako auzitegian helegitea aurkezteko aukera baitago. EPE agentziak izan du ebazpenerako sarbidea eta zehaztu duenez, erabakiak kalte ordainetatik kanpo uzten du Mundu Berria daramagu bihotzean lana, 1989koa, demandatzaileek eurek onartu baitzuten lan horren ustiapen eskubideak batzorde internazionalistei esleitu zitzaizkiela. Naiz eta denboraren orratzak albumaren 1992ko albumaren
eskubide fisikoak eta digitalak barne hartzen dituen. Jarraituko dugu honen berri ematen, zer ematen duen kasuak, eta besterik gabe agurre esango dugu, 12etan itzuliko gara informazio berriak hartzeko. Eskerrik asko Itxaso Leon, guke aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean, eta esan da bezala Izortze Santin Gomezekin ari ginen. Bueno, uste dut edizio genetikoaren gaian, nolabait murgiltzeko momentua genuela Izortze, eta aitortu diguzu, interesgarriago ere egiten zaizula ikuspegi zientifiko batetik. Bai, niri bai, baina agian da gehiago dakidalako, batzutan ala izaten da. Gogoratzen duzu bukatu genula urtea Nature aldizkariak egindako zientziari ekarpen handia egindako pertsonen zerrendarekin, ez? Eta hor zegoen umetxo bat, K.J. Maldon, egin ziotela edizio genetikoan bitartez, tratatu bere gaixotasuna, eta, sendatu zioten gaixotasuna, bai? Terapia geniko hori egin zuen ikertzaile talde berak, nahi du, terapia genikoa beste 7 gaixotasun metaboliko arraroetara bideratu. Bai? Orduan, nahiko lukete aurten, Estatu Batuetan FDA existitzen da, FDA da baimena ematen duen entsegu klinikoak egiteko, eta nahiko lukete, FDA-tik baimena lortu, zuzen ere, terapia genikoan oinarritutako entsegu klinikoak egiteko. Bai? Berriro ere, teknika berdinean oinarrituta, CRISPR-Cas teknika, zeinan badakizue, direla artasi genetikoak deitzen duguna, genoma zati bat moztu, gaizki dagona kendu eta ondo dagona jarri. Horrelako zerbait modu errezean azalduta. Orduan, beraiek pentsatzen dute, FDA-aren baimena lortzeko egin beharko dituztela gutxienez beste 5-15 ume terapia genikoarekin tratatu, ez? Azken finean FDA-ak behar ditu datuak aztertu ikusteko benetan eraginkorra ote den edo terapia hori, baimena eman alizeteko eta entsegu kliniko handiago bat egiteko, ez? Eta hor dator arazoa. Arazoa dator, beste 5-15 umeri olako terapia genikoa aplikatzeko, dirua behar dela. Bai? Pasan urtean komentatu genuen umetxorren tratamendua gutxi gora bera $800,000 balio du, biderkatu hori 5 edo 15 umerengatik, dirutza bada, ez? Eta orduan, ikertzaileak hortze dabiltzate, finanziazioa lortu nahian, hain zuzen ere, evidentzia zientifiko gehiago lortu eta FDA-aren baimena lortzeko. Beraz, FDA erakunde horrek Izortze, ez du horrelakoetan finantziaziorik edo jartzen, hau da, hauek egiten dutena da, baimena eman edo ez eman? Hori da, beraiek hartzen dituzte sortu diren evidentzia guztia, datu zientifiko guztiak, abantaiak eta baita ere egon daitezken albondorioak aztertzen dituzte, pizka bat zertoekin ikasi genuenaren antzekoa, ez? Eta horren arabera, erabakitzen dute baimena ematea, ez? Baina finantziazioa normalean edo erakunde publikoetatik dator, kasunetan Estatu Batuetaz ari gara hitz egiten, orduan, gauza ez dago oso erreza, edo bestela Estatu Batuetan ere, fundazio pribatu askok diru laguntzak ematen dituzte horrelako ikerketak egiteko. Eta K.J. Maldon aurraren kasu hori horri izateak lagundu dezake, finantziazioa lortzen esan dut, zerbaitek emaitzak eman izanak laguntzen du? Nik uste dut baietz, hemen betiko kontua daukagu. Kasunetan ari gara hitz egiten gaixotasun arraro ez. Gaixotasun arraroak, hori, izenak esatun den bezala oso pertsona gutxik dakate. Zein da kontua, pertsona gutxi dakatenez, normalean enpresa farmazeutikoek ez dute dirua sartu nahi, ze gaixotasun horien tratamenduekin ez dute diru asko jasoko. Orduan kasu honetan normalean, fundazioak egon daitezke, umeen familiarrak sortutako asoziazioak eta hola, eta hortik dirua lortu daiteke. Eta horrelako kasu batek lagundu dezakera zuzen ere, ez? Ikusita hor emaitzak oso positiboak izan diela, beste familia batzuek horrelako kasuak euki ditzazketenak, eta dirua baldin badaukate horreri aurre egiteko, finantziatu dezakete horrelako ikerketa pilotoak. Ikusiko dugu, zer ematen duen, FDA erakundeak baimentzen ote dituen ensaio horiek, hori urtean zehar ikusiko dugu. Aurrera jarraituta Izortze ez dakit, gora begira jarriko gara, ilargi aldera begira jarriko gara, edo beste zerbaiti helduko diogu? Nik uste odolaren kontua oso interesgarria dela, odolan egindako testa, nahi baduzu, ilargiragoaz, nahiago ez zutena. Jarri dolarekin, ilargira joateko denbora izango dugu gero ere. Hau ere oso interesgarria. Garatu dute, metodo bat,
okit bat, esan dezagun, odol lagin bat hartuta, 50 minbizi mota ezberdin aurre ikusi dezakete sintomak agertu aurretik. Bai? Orduan, kontua da, minbiziaren oso fase goiztiarretan, minbiziko zelulek askatu dezaketela odolera minbizi zelula hoien DNA zati txikiak. Bai? Eta DNA zati txiki horiek odolean detektaturik, minbizia aurreikusi daitekela. Zein da berria? 2026 urtean nahi dutela antzego kliniko bat egin 140.000 pertsonekin, ikusteko benetan, eraginkorra ote den minbizia aurre ikusteko, eta erresuma batuan ikusiko balut entzegu kliniko honetan emaitzak positiboa diela, ideia da ospitaletan implementatzea. Azken finean, screeningak egiteko eta minbizia aurre ikusi ahal izateko. Badaude aurrekariak, estatu batuetan egin zuten probatxo bat antzeko test batekin, 25.000 pertsonekin, eta, emaitzak nahiko onak ziren, baina, orain izango dizu zintzu ziren limitazioak. Beraiek gutxi gora bera, 25.000 pertsona horietatik, egunetik batean detektatu zuten minbizi potentzialak. Eta gero, horietako 162an konfirmatzen zen minbizia. Hori positiboa da, pero, claro, hor badaude positibo faltsu asko. Azkenean, konfirmatzen da minbizia 162an. Horran imaginatu zuri egiten dizutela testa, eta dizutu, positibo eman dezu, baina gero urte batzuetan zehar jarraipena egiten dizute eta ez duzu minbizia garatzen. Sortzen duen antzietatea eta estresa, kontuan izateko zerbait izango litzateke, ez? Alde positiboa da negatiboa eman zutenen 189ak, benetan negatiboa izan zutela, negatiboa izan zirela minbiziaren garapenerako urrengo urteetan. Orduan alde horretatik negatiboak bai negatiboak zirela. Izortze kuriositatez, horrelako proiektu masiboak edo martxan jartzen direnen 140.000 pertsona aipatu dituzu, jendea prestatzen da, jendeak izaten du horrelakoetan parte hartzeko gogo, intentzio ez dakite nola ditu? Beitu, erresuman batuan ez dakit nola egiten duten, esan behar badizut, baina estatu batuetan normalean bolondresei ordaintzen diete. Orduan, klaro, badakigu zen nolako eratan dauden estatu batuetako jende asko, orduan bakarrik ordaintzen dietelako parte hartzeko presta agertzen dira. Erresuma batuan ez daukat argi ordaintzen dieten ala ez. Baina normalean jendea nahiko prestutasuna dauka. Gogoratzen badugu ere, COVID-19 garaian zenbait txertoekin egin ziren horrelako entzegu klinikoak eta bolondresak eskatu ziren eta bolondresak agertu ziren, ez? Orduan ikusten normalean jendea prest dagola horrelako gauzetan parte hartzeko, batez ere denean diagnosirako zerbait. Hau da, ez da tratamendu bat probatzen ari dira zure gorputzan, baizik eta diagnostiko bat egingo izute eta gertatuko den gauza bakarra da odolagin bat hartuko izutela, ez? Orduan nik uste dut orokorrean jendea prest izaten dela. Eta hor ere beti esaten duguna, ez? Orduan eta baliabide gehiago izan ikerketarako, orduan eta fintasun gehiagorekin egin daiteke, pentsatzen dut, lehen aipatzen zenuen, positibo faltsu horien kasu horiek, ez da? Urteetako antxietate hori edo murrizteko helburuz, akaso baliabide gehiago baldin badira, lehen ikerketa fase horretan garatuko dutela. Hori da, ni suposatzen dut hori egingo dutela, ez? Azken finean, suposatzen dut, behin, kita probatzen dutela, ikusten dut hain zuzen positibo faltsua daudela, baliabide gehiago izan ezkeo, kitaren funtzionatzeko modua hobetu dezaketela, optimizatu dezaketela, hain zuzen positibo faltsu horien kopurua murrizteko. Izortze, 2026ari begira, zientziaren alorrean baditugu, erronka gehiago edo adi egun beharreko puntu gehiago? Ilargira, joan nahi zenun, ez? Joango nintzateke, akaso, Hori da Julenik gustatzen zaiona. Joango nintzateke, akaso, gora begira jartze hori gustatzen zain. Espaziontziak eta. Ilargira misio batzuk egongo dira, NASAren Artemis 2 misioa egongo da. Hemen ideia izango litzateke 4 astronauta ilargiari buelta ematea, ez? Eta horren helburua da aurrerantzean egongo diren misioetarako prestaketak egitea, ez? Intentzia daukate Artemis 3 bat misioa egitea, eta Artemis 3 hori joango litzateke ilargiaren egopolora,
Ilargiaren egopolora ez da eguzkia iristen, iluntasunean dago, orduan espero dute hor, izotza aurkitzea agian hor bertan ura egon delako, eta uran bertan, edo izotzean bertan egon daitezke konposatu ezberdinak aurkitu, ez? Orduan, 2026an Artemis 2, Artemis 3-rantzako prestaketak egiteko, ez? Eta gogora hasi nahi du, momentuz, 1970 urtean egon zela gizakia ilargian, ez? Apolo misioan, eta handi geroztik ez direla gizakiak bidali ilargira, ez? Orduan, hor mugarri bat eukiko genuke berriro gizakia ilargira iristea. Horrek deitu dite arreta izortze, 70. hamarkadatik lehendabiziko misio tripulatua izango dela, hori NASAren aldetik, baina uste dut, ez dut esan nahi, ilargia Everesteko oinarrizko kanpamendua bezain masifiko eta bihurtuko denik, txinatarrak ere hor dabiltza ezta, beraiek erabuztu aldera edo egin nahi dute zerbait. Txinatarrak ere bai, baina txinatarraz gain badaude beste batzu Japoniarrek ere, ez guri ilargira baizik, eta Marten dauden bi ilargetara bidali nahi dituzte espedizioak, tripulatu gabekoak, bai, bertan dauden bi ilargi horietan lagina jartzeko, Europako Espazio Agentziak ere Plato deitzen deneko misioa martzan jarriko du, bidaliko du satelite bat 26 kamera ituna saiatuko direlako, gure planetaren antzeko ezaugarria dituzten bestelako izarrak eta planetak bilatzen, antzeko temperatura daukatenak, non agian ur likidoa egon daitekeen. Badago ere Indiako aditaia espedizioa eta horietan eguzkiaren gainazala nahi dute aztertu, ikusiko eguzkiaren aktibitate maksimoa zenolako eguzki ekaitzak existitzen dien. Orduan, ez bakarrik ilargira, baizik eta munduko herrialde askok espaziora espedizioak egiteko intentzia daukate 2026 urtean. Bueno, ikusiko dugu, horrek ere zer ematen duen, izorte Txina aipatu dugu, eta nik urrengo gaian hori jarri dizute izpide modura, zuke pasatako artikulu horretan irakurri dugunaren arabera, ezinbestekotzat edo jotzen diren teknologien ikerketen 80%an Txinak dauka lidertza, nolabait esateko herrialde baten arriskuak murrizten laguntzen duten teknologiak omen dira, eta konparaketa bat egite aldera, 21. mende hasieran Estatu Batuek teknologia horien 80%an lidertza zuten, eta Txinak 5%. Eta orain, Txinak 80% duela irakurri dugu. Bai, badakizute Txinaren garapen azkenengo urteetan ikaragarria izan dela arlo guztietan, bai, baita ere ikerketan, eta horren proba da, zuzartzen zarenean edo zein datu base zientifikoan, gaur egun Txinatik sortzen den produzio zientifikoa ikaragarria da. Bai? Eta azken finean hor, Estatu Batuekin lehian daude, eta badirudi, aurrea hartzen ari diola Estatu Batuari, ez? Gainera, nola Estatu Batuetan hainbestelako murrizketa jartzen ari dioten ikerketa konkretu batzuei Trump dagoenetik, orduan horregatik hain zuzen ere Txina finantziazio gehiago bideratzen duenez ikerketara, azken finean aurretik jartzen ari da, ez? Eta, nik uste dut, urrengo urtean areta argiagoa izango dela Txinaren lidergo zientifikoa. Trump aipatu duzu, izortze, Trump izango da, zentzu negatiboan akaso 2026an zientziaren alorra baldintzatu dezakeen pertsonajetako bat? Bai, nik uste dira hasi garela ikusten bere impactuaz, eta artikuluan bertan esaten dute, zer espero zaigu Trumpen 2. urte honetan, ez? Eta, badaude ikertzaile batzuk positibo daudela, baina azken finean Trumperi ongi egokitzen zaizkion ikerketa lerroak bultzatzen dituztela, ez? Teknologia, defentsarako ikerketa, adimen artifiziala, hori guztiak badira Trumpen interesekoak, ez? Eta hor segurazki politika onuragarria jarriko ditu martzan, eta hortan dabiltzaten ikertzaileak, abantaiak izango dituzte, ez? Baina beste arlo batzuetan dabiltzatenak, aldaketa klimatikoa, ekologia, biomedikuntza, horiek, beltza ikusten dute beraien etorkizuna, eta, arrazoia badituzte, ze orain 2026 urtean ez banago aurrekontu batzuk aprobatu beharko dituzte, eta hor proposamenean ikusten da ikerketara eta ikerketa agentzietara bideratuko den aurrekontua asko jaitsiko dela.
Izortze, amaitu aurretik, ez dakit, aipatu dugun guztiaren inguruan, edo beste hausnarketaren bat egineiko ote zenuken? Bueno, betikoa, ez? Beti apologia egiten dut, zientzia basikoa, oinarrizko zientziaren inguruan, eta jarraituko dut egiten, ez? Ze badirudi askotan, irakurtzen ditugunean, zer espero dezakegu zientziatik, ez? Bai, batzutan lortuko ditugu emaitza batzuk berehalako aplikazio okiko dutenak, eta oso garrantzitsua direnak, baina, oinarrizko ikerketa, oinarrizko zientzia oso garrantzitsua da, ez? Lortu behar ditugu datuak, gero, etorkizunean aplikazioa izan dezaten, ez? Orduan, nik uste garrantzitsua dela bultzatzea ikerketa aplikatua, eta hori finantziatu egin behar dela, baina oinarrizko ikerketa ere finantzatzea ezinbestekoa dela. Eta hori da, nire oinarrizko ikerketaren aldeko aldarria. Esan da geratu da, Izortze Santin Gomez, eskerrik asko, gaurkoan ere gurean izateagatik, eta uste dut denboraldi amaitu horretik, gaur mai gainean jarri ditugun erronka hauen jarraipen moduko bat ekaina aldera edo egin behar dugula urterdian gauzak nola dazen ikusteko. Bai, ederto. Ondo izan Izortze, eskerrik asko. Bai, aio, ondo segi. Agur. Guk begi bakararen bidaian egingo ditu urrengo 2 minutuak entzuleok Xabi Bandiniren kantu honekin eta segituan Julen Unanoerekin aritu behar dugu pinguinoen inguruan. Zingira usaina dario guztiari. Artikoan urotzetan desagertu zen. Y que sople el viento del noreste y que arrastre todo contra el mar y el océano acoja a los valientes, a mis valientes. Bidaiaren erdibidean itxasora salto egin zuen, ezer utzi gabe. Bitakora notak zioen, desioak salbatuko du. Esperas un momento, esperas un momento, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Unano, zure sekzioko abestia Quevedo izatea, nik ez dut bat ere garbi ikusten. Nik irtzaitala ia pixka gai bat gaztegontzat, markatu. Eta orduan igual jarri berko genula, Quevedo igual ez, baino... Ez que Quevedo... Benito, untxi gaiztoa. Bai, jarri Benito. Untxi gaiztoa. Benito gustatzen zaizu ino. Bai, baina, claro, es que Benito eta Quevedo maila berean jarri nahi izate hau ere bastante ofensiboa iruditzen zaitu. Zuri zen gustatzen zaizu. Hola, Urbano. Benito askoz gehiago Quevedo baino. Ja, Benito bai esatea da... Bastante mainstream, ez? Bai, oida. Nahet bat nitxogoa. Urbanoa da Odei, adibidez. Odei Barroso. Fenomeno bada, bai. Fenomeno. Ja, Urbanoa, Euskalduna eta ona. Dena doka. Bengo bai. Bengore bai. Bengoren kantu bat izan liteke zurea, eh? Majada baita... Majada ez dut fitxatuta. Bale, atzo zegoen? Daban. Elkarrekin ontzinatzen daban ato? Bai, da, Euskal Eduki sortzaien... Bastante zeudenan. Ez baino. Ez baino. Genuen bazkarine baita horon zan. Naiz duen azten. Hola. Ez, hainik musika doztu behar du. Benitorekin. Nueva Yorkekin hasiko gara. Ez hueltita. Hueltita oso kantu guapo da. Bai. Baina, bueno, gaur Nueva York tokatzen da. Venga, bagora. Si te quieres divertir,
Ba, entzuleok, gure kolaboratzaile berriak gaiak asko lantzen ditu, hainbeste 12 ordutan 3 aldiz aldatu duela gaia. Atzo esan zigun, Euskaldunak eta Andaluzak izango zirela gaur izpide, gerora, dabadaban, ane eta iraiarekin topo egin nuenean, esan zuen, aldatuko zuela, zer eta kritikalariei buruz hitz egitera, eta gaur goizean, kafe hartzen ari ginela, esan dit, pinguinoak. Baik beste gatotzen, nahi irutzei sekzioa hain irikia dala, ez dakitela ez da nik zertaz doan hau. Orduan, pentsatu ez doze zentzu nahitea. Ez dakit ez da nik zertaz doan hau, ondo irutze zait, ze ulertzen ari zara gauza. Bai, horregatikan nahi oteman, zentzui pixkat, eta ez zaitezu, informatzezue mundun, geratzien gauzetaz, baina nahi edin berdina, baina sare sozialetan. Gertatzien gauzakin, pilpilan dauden gauza, enun inoen espero pilpilan nintzera beliko nula, baina gaur erabiliet. Orduan, sare sozialetan dago mugimendu bat asko guztia zaitela dela, pinguino batetaz, norbait ketxen, ez baki zertaz doan jartzeko bilatzaien Pinguino Mountains, eta etako zaie, eta bueno, pixat esplikatuko dizuet bestela kotxen mazoet, ez mazue bilatu guain. Pinguino kolonia bat dago, eta talde guztia aurrera doala, pinguino bat bere bizitzaz hausnartzen. Azten da eta geldi geratzen da. Orduan ikusten du, bere kolonia aurrera joan bitarten, atzen daukuzkala mendi batzuk, 70 kilometrota. Orduan zeiteu pinguinoa erabakitzeu juta mendita. Eta nun dao koska, pinguinok talden ibiltzeiala, biziri mantentzeko, gau hotza pasatzeko beraien artean, eizatzeko baita pinguinok bakarikaren zindute, talden inbaue, orduan pinguinoi menditara juten, pixkatai da bere bizitza arriskun jartzen, baina erabakitzeu galare oitea. Orduan, erreflexioi nire lagunei eman nien, eta egia esan bastante gaizki behatu zaten denak, eta zen deten haber zein nintzen. Orduan, esan de, erratia ekarrikoet, haber zuek ze pentsa ez zuen, ezakit bideo ikusi zuen, ezakit... Bai, ikusi dugu ergo izan denok, eta gure naiz erratiko kide guztiek uste dut ere bai, ze pegileku honari goizan kontatu diogunean hau oso interesgarri egintzaio, eta pegileku hona dala uste dut gu bezala ere, pixkat guztiaren zale horietakoa, ez, pinguinoak antxasi da, eta gero esango izu, baina topatu dute pinguinoarekin lotutako notizia bat, politikan, nazioarteko politikan eta gatazka mundialetan eragina duena. Bai, eske pinguino pixka dola dia, Pelikulatan bai, lehon Happy Feet ogintzen ikusten, da beti dago uno rebelde, dantzaiteula. Gero beste atzegone baita Locos por el Surf pelikula batei, ustez diola surfeatza pinguino batei, dodeolako asko, eta eragina euki behau egizarten ikustet. Olako ardibeltzak izango bazian bezala, iruditzen zait interesgarria, eta alde hortatikan komentario batzuk irakurtzen, batek esatezun, pinguino honek ez du bizirau nahi. Pinguino honek bizi nahi du. Esan dizut, nahi iruditzen zait, bizitza hontan pinguino gehiago behar diteula. Piskat Oliver Lax da erantzun hori alare. Ze? Piskat Oliver Lax da erantzun hori. El gazeraz punch gehioka, no quiere sobrevivir, quiere vivir, baina bueno. Ez, euskaraz ere punch berbera zaukan, indarra zaukan, baina da pixka Happy Flower da, ez? Bueno, ni kontatu behar dizut pinguino badauka dala. Eta pinguinoi zuguzezun mendita jungo zala edo koloniakin jungo zala? Kontatuko dizuet ondo. Kontua da nire urte betetzea izan zen urtarriaren 10ean. Eta nire urte betetzen jaso nuen oparietako bat izan zen pinguino bat. Nola pinguino bat? Pinguino bat, ze Julen eta Imanolen zure mudantzarako laguntza, ez? Hori egeda, hori ez nuen lortu. Baina kontua da, oparitu zidatela pinguino bat, baina noski, ez benetako pinguino bat, ez da jostailuzko pinguino bat ere, ez. Nere izenean apadrinatu zuten pinguino bat, orduan badago pinguino bat Goiuri Ezeizaren izenean dabilena, ze hau egin daiteke. Eta gizak juten danean txekin egitera hotel batera, bere izena gaizki esaten dute. Ez, bere izen ez da Goiuri. Vale. Bere izen ez da Goiuri. Da Goiurik babesten duen pinguinoa, eta orain kontatuko dizuet izena. Guztia ez zaite, sartiozun pausa, esaten, baina lasaitasun batekin... Gauza bat onartzeak naiz irratian, kezkatzen nau. Pinguino hau, eta pinguinoak adoptatzeko kanpaina hau, Espainiako ejertzitoaren
kanpaina bada. Bueno, eskerrik asko Goiuri, naiz irratian bigarren kafean parartzagatik, ez dizu gehi ikusiko, baina plastero bat izan da. Esan dizuet opari bat izan dela, oda nik ez dut hau hautatu, baina informazio pixka bat gehiago emango dizuet. Antartikako kontingentea edatzeko fasarekin batera, pinguinoak babesteko kanpaina tradizionala hasi du aurten ere Espainiako lurreko ejertzitoak. Horrela, kanpaina Antartikorako lurreko armadako 59. kontingente Antartikoko kideok Antartikarekiko eta ingurumenarekiko dugun konpromisoa adierazi nahi dugu. Eta horren berri eman. Hau da, beraiek kontatzen dizutena, pinguinoa hautatu aurretik. Esaten dizute, pinguinoak eramango du, zure babesa baino izen bat jarri behartzaio pinguinoari. Ze gero kontrol bat egiten dute, pinguin hori non dagoen, ze migratu egiten dute pinguinoek, eta bueno, zuk jakin dezazun, ze ari zara babesten pinguin horren bizitza, eta orduan izen bat jarri behar diozu. Esaten dizute, iraingarritzat edo asmo txarrekotzat jotzen diren izenak ukatu egingo direla. Eta bidezko ekintzak hartuko direla. Ez dakit oso ondo, ekintza horiek zer den ez dakitan isuna edo kartzela zigorra, baina bueno, nik badut pinguinoa, eta nire pinguinoak, nik ez dut pinguinoaren izena erabaki, berriro esango dut opari bat izan da, nire pinguinoaren izena da, Arnaldo. Euskal Herriak jakin behar du hau, munduan bada pinguino bat, Antartidan. Bai, Arnaldo izena duena. Arnaldo, baina rima errexauka, ez da? Goiuriri oparitu dioterako, eta Espainiako ejerzitoaren ziurtagiri bat du Goiurik Arnaldo izena du pinguino batena. Opari hau egin dizuna bastante troleadorea ere, Argazki haukazu? Topatuko dut oraintxe bertan. Zemat eskubide azkate pinguino, no? Bentsa, zema gusta ez egiten hori. Mundu Hori guztia... da Espainiako ejertzitoaren mentalidade, hori da, zemat eskubide gehiagi dauzkate. Mundu guztia alde batera eta pinguinoak bestera egiteko erabaki ardezakela. Kontua da, behintzat, ez dutela iraingarritzat jo, izena. Arnaldo... Ez. Izena, polita. Horein dela 15 urte ez dakit onartuko luketen, Igual, garaiak ere laguntzen du. Banoa, topatzen ari naiz. Baina bai, ja, modan jarri zala adoptatzea animalik. Esaten didate, hemen, argazkia bidali didate baita ere, Pinguinoarena, Arnaldorena. Arnaldoren argazki bat daukat. Eta jartzen du. Argazkiko animalia punta deskubiertan bizi dela eta Goiuri Ezeiza Arandiak apadrinatu duela. Baieztatzen dugu izena Arnaldo dela. Eta, Goiurik, Arnaldoren jabe gisa, konpromisoa hartzen duela, alden mailan behintzat, planeta zaintzeko, eta horrela, planeta zainduaz, Arnaldo iritsiko dela, urrengo udara Australean, Isla Decepción, Irlara. Ze tristura. Eta horrela izena du Irlak, Isla Decepcionera, eta horrela bere bizitza zikloarekin jarrai dezake, belaunaldietan zehar. Eta mentxe, registro zenbakia, sinadura eta Arnaldoren argazkia. Kaso egiten aldu. Izena ez deitut eskura. Arnaldo zera txikitxo hori? Edo ondia? Ez, aita da Arnaldo. Aita da Arnaldo. Nik ez ditu... Arnaldito. Aita bakarrik... Zuek uste duzue Arnaldo Otegik bere bizitzan gauza oso xelebrak biziko zituen. Anekdota asko izango ditu Arnaldok. Baina, igual jakin behar duela Espainiako ejerzitoak emititu duela ziurtagiri bat Goiuri Ezeiza Arandiari oparituz apadrinatutako pinguino bat Arnaldo izena duena. Uste dut hau Euskal Herriaren historiako mugarri bat ere badela, Ejército de Tierra, alaxe jartzen du ziurtagiriak, logo ondo espainola hor ondoan, eta ziurtagiria. Goiuri Ezeiza Arandiak babesten duela Arnaldo izeneko pinguino hau. Ni asko gusta ez zait, atetela gai hau refleksio bat iteko pinguinoan, zeba joan horrea, kolonia zeba bueltatzea, ez da bueltatzen, eta bukatu biziten Arnaldo tegitaz, zait, pasada nola joan hau eskalatzen. Bai, bigarren kafeak horrelako gauzak ditu, baina itzuliko gara zure hausnarketa sakonera. Bai, Goiuri, azkeneko gauza bat. Nik entzulei esan behar diet, mesedez, zaindu amalurra, birziklatu, egin beharreko gauzak, Arnaldo gizajoa
ondo el dadin irla decepzio irlara. Egin berreko gauza, gero zu udaran zure jet pribatuan Arnaldo ikustera joateko, Bueno, eozein kasutan, Arnaldote egin zuten ari baldin bada, eta nahiko balu bere iritzia bigarren kafera helarazi, helarazi ezagula, ejercito de tierra. Baina, Antartidan, ejercito de hielo izango litzateke. Julen, vale. Milaka momentu dez, oiek eman dikazet, korrik eman ditik gora, zerren bila juten, zatiak nun gauden. Julen, unanue, zuk hemen osaraketa sakon bat egin nahi zeunen. Eta dena abiatu da pinguino baten bideotik. Pinguino talde bat hasi da oinez hegoalderuntz, eta batek erabaki du iparralderuntz bakarrik joatea mendietara, esan dugu biziraunez bizi egin nahi duelako. 70 kilometrota. Zehaz? Pinguinoa ere ez da gazela bat. 70 kilometro banatu da, taldetik. Ez, 70 kilometro da daude mendiak. Ah, vale. Dago behar nahi duen iritsi. Vale. Tokia. Pinguinoa temendik abiatu Tolosatik eta hori mendira. Joan da. Hor txibiliko dira 70 kilometro. Eta ikuste bazu pinguino nola ibiltzean, nahi irutze zait, 2-3 hilabete, o igual gehiago, behitula, mendita iristeko. Osa nahi zut, ziurrenik ez da iritsiko. Baina hor biziko ditun gauza guztik zer. Hor erkitugun jendea, animalik. Jendea Espainiako militarrak eta gauza gutxi gehiago, ez? Dokumentala egiten hori da, jendea. Raketak. Goiuri, Hernaldo zaintzera joan da. Goiuri aurkituko hor, ebesaka bat ematen. Jaizut, nik nahiagoet, pinguino horren bizitza, kolonian, ukiko una baino. A ber, baino biziraun dezakete bakarrik? Zakit, animali espezie batzu esaten da behintzatez, gure gizakiok ere oso animalia soziala garela, eta bakarrik bizirautea zaila izango litzakela guretzako. Ondorio, bakardadeak ere ondorioak dauzkalako, eta animali batzuk ere, esaten da, ez? Taldetik ies egiten badu, hil egingo da segituan. Bai, ziurrenik, baina goiuri galdera, tingo izut, zer nahi gozu kalitatea edo kantitatea? Ez. Hoi da reflexioa. Ez. Zuk, a ber, hemen kontua da, zuk uste duzula, pinguino hau askoz zoriontsuagoa izango dela, bera bakarrik, taldean baino. Agian ez. Baina askoz gauza gehiago biziko ditu, kolonian, egote bada baino. Hemen jartzen du, 15-20 urte bizi daitezkeela pinguinoak. Eski bizitzare zukutu egin behar du, Kolonian 18 bizi edo mendira joanez 11, baino bueno, bizi. Lau, vale, venga. Ni nahi agotu lau, Lau baino adrenalina, Nago ziur, zen nahi dudan. Pinguino horre bai. Pinguino horrek argi zeukan. Pinguino horrek argi ikusi zuen, eta Pinguino horrek argi zeukan, ies egin nahi zuela eta mendietara joan nahi zuela. Zerbait ikusi zuen mendian. Alpinista zera dauka, sena dauka. Uste duzu arra edo emea zela pinguino hori? Wow, pasa palabra. A ber, barkatu. Hemen ez dago zalantzarik. Zein izan zen, azken Nafarroako bertso txapelketako finaleko bertsorik onena. Zer? Bai, azken. Izurrai. Ondo pentsatu, Zoizarete bertso zaleak. Azken Nafarroako bertso txapelketako finalean, egon zen bertso bat, irabazle izan etzen, eta finaliste izan etzen bertsolari batena, baina denok gerora ahotan mantendu duguna. Ai. Bakizue. Orioko baleia doinuakin. Ziko txikia. Bai, zero izia? Bai, baina nahez bere egatatzea. Tu. Julen unenak bertsolari itzaztaki? Bai, Baina finaletak juten ez, nire gurasoko obligatzea, jutea. Hau bai plot twista, entzuleok. Hau bai plot twista. Ez que, nahi azu hemen, zeu zertaz, eta ez. Ni euskalduna naiz, eta euskalduna asko daukat. Bale, a ber, etzen finalean egon bertsolari hau? Nik esango nuke baietz, etzela barkatu finaleko azken buruz-burukoan egon. Alegia, ez da ez Xabat eta ez Joanes Ilarregi. Bale, baina finalean egon zen. Bai. Eta bertso bat pinguinoekin zer ikusia zuena? Ez. Baina pinguino honen ar edo eme izateko joerarekin. Ez zue... Bai, orain ez da torkizu. Zuk zeuk gure sarreran aitortu zenuen momenturik onena izan zela. Venga, pistat emango dizuet. Aztuta daukat. Bertso hau
bota zuen Sarai Roblesek. Ai... Eta zioen, nik ere nahi nuke. Gizon zuri! Gizon mediokre... Ez, beste gauzatzen esan. Nola zen gizon mediokre baten autokonfiantza. Autokonfiantza, bai. Mediokre hitzatzen erabiliko? Ai... Ni berrian ez daukat wifi hemen, osak ezin bilatu. Ai... Ba hori, pingüino batek, hain inozu izan eta bakarrik mendira joateko jakitun hile ingo dela, arra behartzuen izan, seguro. Behartzuelako konfiantza hori, pixkat mediokridadearen konfiantza hori. Hau ez da bastante prejuizio, ez da? Zergatik, arra. Bertxolari batek esan zulako. Ez, barkatu. Bizigarrerako gizarte batean, non egunero ikusten dudan... Bai, nik ere izan nahiko nuke zure antza gizon mediokre baten autokonfiantza. Nahiko ondo neuken nik buruan. Bai. Askotan erabiltzen dut esaldi hau, Grazia egiten dit, identifikazio puntu bat ikusten dut nere buruarekin, eta inguruko gizon askorekin, batzutan pentsatzen dut, ostia, saraik hor plan, erdi-erdian jozuen. Hau dira faktos, oza, zientifikoki ere... Faktazo! Ikertua izan da. Hau da, ez dakit, lan batera zuk zure kurrikuluma bidaltzeko orduan, egin zen ikerketa bat esanez, emakumeek, jartzen balin badu lan eskaintzan, ez dakit, gidabaimena behar duzula bai adala bai, emakume batek ez balin baduka gidabaimena, ez du bidaliko bere kurrikuluma lanpostu hortara. Eta gizon batek, naiz eta ez eduki gidabaimena, eta jarri eskaintzan argita garbi gidabaimena behar dela, baduela autokonfiantza nahikoa esateko, nik kurrikuluma bidaliko bai edo bai, eta ea zer gertatzen den. Kurrikuluman gezurra esate duen neska, mutil eta pingüinok, denak esate dugu. Ez, baina hau ez da gezurra esan, Osa, hau da, naiz eta zuk ez bete jartzen dian baldintzak, gizonek daukatela joera handiagoa, ez ditut baldintzak betetzen, baina hala ere, aurkeztu ingo naiz postura, eta emakumeek ez badituzte euneko unean baldintzak betetzen, ez dira usartzen lanpostura aurkeztera. Ikerketa eginda dago. Piloto adibidez, gazkin batena, kurrikuluma bieltzeue eta jartzeue daukatela titulazioa. Ez, gezurra ez dut esaten inongo momentutan. Zuk jartzen du lan eskaintzan, ez dakit, Tolosako arategi bat... Adobe Premierren edizio gaitasun altua. Eta zuk ez daukazu... Iritsi hona eta esan, moztu hau in-out bat eta egiozu kolore zuzenketa pixka bat, zehoria dago eta pixkat oztu. Ezer, hori da... zure kurrikulumen esageratzea. Ez jakitea oinarrezko gozak egiten esan duzunean zure maila altua dela, ez? Ez zarete ulertzen ari. Gezurra esaten inongo momentutan, eskaintzan jartzen du. Eta ez zara aurkezten. Emakumeak ez dira aurkezten, eta gizonak aurkeztu egiten dira. Ez dute aldatzen kurrikuluma esateko nik badaukat titulazio hori. Baino pentsatzen duzue, naiz eta frantsesa eskatzen duten, nere beste gaitasunak nahikoa izango dira. Nik ezagiz frantsesa, baina nere beste gaitasunak nahikoa izango dira eta aproposan lanpostu honetarako. Eta emakumeek aldiz jartzen balin badute frantsesa behar da eta ez balin badakigu, ez gara usertzen aurkeztera. Ez dugu pentsatzen, eskatzen dute, ez dakit, baina hala ere aurkeztu egingo naiz. Ez, eta gizonak bai. Eta hori bat dator autokonfiantza mailarekin. Ni Italia junintzaren eskatzen ziaten titulazio bat, eta ez bakozu titulazioi ezin zegoen aukeratu Italia, eta nik Italia aukeratu nun. Eta junintzan, eta gero igual pixka un poco marrón, no? Baina bastante antzeko gazera niai, ordu, atak genuen aurrea. Beste galdera batekin ator, beste sekzio batekin, pixka da mas pikanton, ez dugu zaitela zuen iritzia jakitea, eta zuei ez ustea horren ondo, entzulen aurren, orduan, galdera badaukat eta Julen, adi. Galdera badaukat eta zuek erantzun inbaia zuen. Ostia, tozeta. Amaitu inbazue galdera. Orduan, hau da. Inauteriak, orain atozela, ikaragarri usatzen zaizkit. Bai? Baina... Goi hori zoaz ezea. Osatu egin behar dut, esaldea. Berez esango ez dut, bera? Inauteriak ikaragarri gustatzen zaizkit. Baina... 3 puntu. Inauteriak ikaragarri gustatzen zaizkit, baina aurten ez naiz hasi mozorroa prestatzen. Berdin esan barrun. Bai? Berdin esan barrun. Dauko polemika kuadrillan, ez daula inor jartzen ezer, beraldetik.
Zaudete ados? Ideiak badaude? Oso graziosa gertatuena, indeu lista bat, bozkaketakin, eta batzuk okeratu traje bat, beste bat, eta irabazi deu, gusto fundamentu gutxina daukagunak. Orduan, fundamentu gehien aukatena jarri guai gauzat, esagunte, zuek esplikatu, zertaz, hau bozkatu zuenak, zergatik. Zergatik hau, karo, argudiatu. Denak ea, batzuek, aukeratxagatikan, eta ezak eguz esan. Zuetzeak gai, orain, aukeratu duzun mozorroa, zergatik aukeratu duzun esateko? Ezin defenditu. Ez? Ikusitu hiru aukeraketa, gehiena guztu zeiten hori da, baina gehiago zeiten guain esplikatio zuzera. Eta ez zara gai, Nahi duzu laguntzea? Venga, ez dizu zertaz ateko beha. Zertaz, zuk esan, zertaz aterako zaten, eta guk sortuko dugu hemen hori defendatzeko. Bale, baina ez kopiatzeko gero inorrek, Ateko beha ziurrenik, de Barkatu? Hau ezin da esan zuzenean? Zuek, zein autorizale, ze tolosar da, ze pertsonaia mota zeate. A ver... Laguntza behar du? Baina hau mikrotik kanpo egiten da, hau ezin da munduari kontatu zertaz aterako zareten? Bueno, jendeak ebaita du parte hartu, esagizu, guazen dinamiko egitea, guazen dukin konektatzea. Ose, gu hemen eta entzule beste toki baten. Inauteriak maite ditut, baino nik erantzungo dizuet. Ez duzue ulertu inauteria? Nola, hau ez ni banoa mendik. Zer inauteriak? Nigo. A ber, baino. Sakondu. Osea, Tolosan, bizitza guztia jendea, bere disfraza kontatu gabe, delako sekretu bat, edo kontatuta oso inguru pribatuetan, eta, orduan, haze zingira zure disfraz plana. Adibidez, karrozak denak eraikin berean eraikitzen dira, eta orduan zuk badakizu zertaz aterako diren beste laguntaldeak. Lege ez idatzi hau entxe bertan atazuna, desados guztiz. Venga. Zertatata behar duzu. Laguntza behar dula? Denok esateo zertazatako behan. Ados. Zuk esango zu zertazatako behan. Egia esango dizuet, oraindik ez dugula erabaki, eta egia da, eta nien etolosarra, baina. Bueno, baina Julenek laguntza behar du. Bale, gu atako beha Iñigo! Hau zentxura da, Hau zentxura da. Iñigo? Ez, ni hemen kontrolean nagoen bitartean, ez duzue zuen disfraz esango. Aterako du kanpora, Juri. Bueno, orduan ezin zaitugu lagundu, sentitzen dut. Ondo dituz zai sekretismo hau. Guain, ikusta dizut inigo jantzita de futbol amerikano, olako zerbaitetaz. O de cheerleader, okerra badala, hoi bai zingira, elefante batetaz. Nik badakitze asmo zuen inigok, eta pixka bat vibes hori da, Claro, hoi de baita, zaitondo ditzen. Sekretismo hau, eta gero fundamentu gutxiko mozorro bat izatea. Nere mozorroa da, Tolosako pertsonaia aski ezagun batetaz mozorrotzea. Horraino irakur dezaket. Ze zonaletatik ibiltzea, pertsonaia? Bukatu da. Ez. Den ez dago gehiago hitz egiteko. Ez. Polemika sortu dezake? Ez, nik uste gustatuko zaiola. Nerezako hori omen aldi bada. Duela... Ez beti. Duela bizpair urte, Pablo Dendaluze kamaragile, realizadore, dokumentalgile, eta ziurrenik Tolosako irudi artxibo ondina duen pertsona zatera nintzen. Eta Pablo Dendaluze beti edel kamaratekin gauza grabatzen, aurrera tatzera, eta horren kasoia da bere koiztetxea. Nik uste Pablo dokumentalgintzan eta mendi dokumentalgintzan batez ere, eta mendi film giroan Euskal Herria mailan ezaguna dela, Tolosan oso ezaguna zen. Eta orduan nik arena egin nuen. Eta momentu batean, geunden biok, bera performatzen bere burua eta ni performatzen bere burua, noski? Lan berdina egiten, txarango baten atzitik grabatzen. Netzako oso grazioso izan zen, eta nahiko menalditik izan zen. Eta horten egingo duena ere, hortik doa, pixkat. Duela urte batzuk, Aitor Helduaien, etorri izan dena bigarren kafera, behin baino gehiagotan, mendi film jaialdiko Aitor Helduaien, nire amaz mozorrotu zen. Maria Angelesetaz. Maria Angelesetaz mozorrotu zen. Maria Angelesek lan egiten duelako okindegi batean, eta nahiko ikonikoa delako. Eta orduan, mozorrotu zen. Eta hori ondo dago, baina duela urte batzuk, kontatuko dizuet baita ere, niri ez zitzaidala bat ere gustatu mozorro bat, izan zela, detaile gehiagerik eman gabe kontatuko dizuet, mutil batek nahi gabe, WhatsAppeko talde handi batera bidali zuela argazki bat biluzik. Ez zuen talde horretara bidali nahi, pentsatzen dut beren neska lagunari bidali nahi ziola edo mutil lagunari, eta nahi gabi bidali zuen, herriko WhatsApp talde handi batera. Eta hortaz mozorrotu zian? Eta orduan inauterietan, norbait mozorrotu zan pertsona
horretaz. Daude gauzak ez. Eta hori ez da omenaldi bat. Ez, hori ez da. Hori ez zaigu gustatzen. Hoi salati marko genuen. Bai, eta esaterako, Tolosako barne autobus elektrikoak izan zuen matxura batean, Tolosako ezeiza gozo denda famatuaren paretaren aurka jozuenean, etzen zauritu larririk izan, etzen gauza handirik gertatu, eta horrek eman zuen aitzakia gero, disfrazak horren inguruan mozorroak sortzeko, eta bar. Hori ondo. Ondo. Hori ondo. Ondo balantza. Claro, zaila da neurtzea, hori niretzat ondo dago, eta baitarenik sekulako barreak botan dituen ikusi nuenean urte batean, inauterietan, herriko zuaitz baten zintzilikatuta pertsona bat irudikatuz nola Espainiako egunean parakaidista bat desfilean erori egin zen eta zoitzaren kontra jo zen. Zauritu zen parakaidista hori, baina mozorroa bezala super ona iruditzen zait. Atamuzeko tren istripuaren inguruan inauterietan mozorrotzea gaizki. Lasai, zu aurten, izango dira Maduro, Balizak... Maduro ziur. Maduro eta Balizak, oidan ere aurre ikuspena, Maduro eta Balizak errepikatuko dira pila bat. Hala ere... Lubreko lapurreta ere, agian, ja, geratu da aztuta, baina hori ere... Garai batean urtetik urtera balio zuten mozorrek, orain irulabeteren barruan gertatzen diren gauze zarratago, ez gara oroitzen gauza. Maduro ondo, baina igual da, herri baten subiranotasunari azken urtetan egindako erasorik bortitzena, herri baten aurkako eraso onartezina, estatu batuen eta Trumpen nagusitasunaren ez dakit, nazka erakusle handienetako bat azken hilabetetan, ze zoritxarrez estatu batuek nazka asko eman dute sortu zinenetik. Horregatik esaten zuen unanuek baina autobus elektriko bat paretaren kontra jo eta inor zauritu eztenean, baina hor igual muga hor dago, ez? Zaurituk ez baude, aldu gortaz mozorretu. Ez, baina ez da inorren kontrako, ez dakit, izan zen ikonikoa. Horra duz gaude. Horra duz abete. Uste nuen horrez ez. Pasaziteken erekin etzela ezer pasa. Hori ere egia da. Baina batzuetan muga ez dagoela hain argi esaten ari ginen. Batzuetan ez? Zaila da. Bai. Bale, orduan mikrofonoak itzaltzen ditugunean lagunduko zaitugu. Bai, azkeniko gai bat atean nahiko nune baita, mikrofono gordun ez moztu. Ala ere, inauteriak dira, baina ez dugu denok erantzun. Ia, Julen. Nola zan, inauteriak asko gustatzen zaizkit, baina, ez da? Inauteriak ikaragarri zaizkit, baina... Inauteriak ikaragarri gustatzen zaizkit, baina urtero ondoren 3-4 egun gaixo pasatzen ditut. Hoi gertatzen bai. Den hoi, nik guztet, Orotea virus bat. Ez dakit, ja, binkontuak erakaso izango dira, baina aste artera ja, gero eta... Justuago iristen naiz, eta ja, aste azken ostegun aldera ja izaten da drama puntua. Esaten bezala, ketekiten lo bailau, no? Hori bai. Nire esaldia izango zain, inoterik ikaragarri gustatzen zaizkit, baina egun txarretan dira. Nola? Hori? Azterketa garaiak dira. Ez zarazu izango, udaran izan behar dutela esaten duten horietakoa. Ez, baino, eta ez nuke nahiko aldatzea, tradizioa dalako, baino egia da, nik klasek dauzkatela, klasek izan ditu dala beti, jendeak lana daukala, eta, alde hortatikan, ondo egon gozan, jai eukitzea, bestetokieta, baina, lana urtean zer egiten dugu langileok, eta orduan, ez da, zakit beti dago jendea lanean. Nik onartu harrizuet, unibertsiadeko penko batzuk iritsi zirela, inauterietan azterketak eukitzagatik. Ze garai horretan... Lehentasunak dira. Hori da, baina garai horretan, otxai inguru horretan azterketak goten ziren. Gaur egun ez? Bai, eta gero jende asko dozka semaforok bezala, ezin dezula klasea ez jun, edo... hostila baten ostegun gizena eta gero, klasea goizez baukazu, ezoaz. Errespetu guztikin, irakaslei eta unibertsiatei. Ega horrek alare, datena, konponbide zaila duen gauza da. Inauteriko fetxan da, gero egia da, urteran arabera, hilabete pasatxoko tarte baten barruan mugitzen dira data horiek, ez da, esan edo, inauteria goizenea izan liteke otxaila hasiera... Urtarri amaiera ere izan dela. Liteke, eta gero martxo erdira aino. Hor hilabete terdiko horkila batean mugitzen da, daten kontua, baina. Zein da, egun hobena zuentzako, inauteritakoa? Nik argi daukat, Neretzat... Nik ez daukat ainargi, Nik ez daukat ainargi. Eta urtero aldatu egiten da, Urtero aldatu egiten da. Urtero aldatu egiten da, niri asko gustatzen zait. A ber, esango dizuet, egun bakoitzak duela bere xarma.
Eta ostegun gizena adibidez, dala, Tolosako inauterietaz ari gara orain, ze asteburu honetan Zumbilan, Leitzan, eta... Gaur ibiliko dira, Iturren da Zubieta inguruan. Ari dira, eta bueno, gu ari gara Tolosako inauterien inguruan. Tolosako inauteri dagokienez, ostegun gizena, festa lehertzen da, hor zaude gogotxu. Eta orduan, sekulako eguna izan daiteke, ze lehenengo eguna da, eta oraindik bazaude, urtebete pasada azkeneko inauterietatik, eta bueno, irrika hori daukazu. Baina bestela adibidez, igandea dela, mozorrotzeko lehenengo egun handia, igandeak ere, igandea oso berezia izaten da. Igandea izatezala askolen Tolosarrentzat, eta astelenen, etortzezala jendea kanpotik. Hoi aldatu zen, baina ni igandea pio guzti zeiten, eta guen igual osteguna esango nizuna. Osteguna Tolosarrentzat, txirabakin, ez dode karrozak, baina, bueno, nahi guzti ezait. Eta aste artea, txarka. Ni oso aste arte zalea naiz. Baita nire. Aste artea, azken argazkia, bai. Erresaka guztia. Baina aste artera ondo irizten zara. Bagizun irizte gustatzen zaidan bereziki Tolosako inauterietatik. Larun batean ez dagoela ezer. Eta iruditzen zait hori sistemaren aurka doala. Herri askotan, larun bata izaten da festa egun handia, eta Tolosan gertatzen da beste herrietatik jendea etortzen dela larun batean mozorrotuta pentsatuz larun batean sekulako parranda dagoela Tolosan, eta larun batean Tolosarrak gaude, iganderako prestatzen. Hori da, ajea pasatzen eta lanak bukatzen, denetarik. Ni naiz ostegun gizen oso zalea, baina aurten ostegun gizenean naiz Tolosan izango. Oso inauteri zalea naiz, baina aurten ostegun gizena galduko dut. Badakizu zer gertatzen ari zaidan orain TikToken, algoritmoak erakusten dizkit bideoak, neska gazte askorenak, ari direla egun hauetan bideok igotzen esanez, Tolosa is coming, edo urrengo geltokia Tolosa. Bai, abesti honekin de fondo, baietz. Holako bat... Bai, estilo horretan, bai. Hoi modan jartzea, hoi egia da, Eta orain agertzen, eta aurrek urteetan ez zitzaidan iruditu hain beste zaudenik, baina aurten bideo pila bat, eta gian, bideo bat agertu zaidana da, Usansoloko tren geltokian, esanez, urrengo bidaia Tolosa, edo olako zerbait, eta jendea... Usansolo Tolosara trenen etorri darra du, badaukatea bitzea, eta inauterietara, antza denez, TikTokerrak badatoz. Hori da, eduki sortzaile bezala, Julen, nolakoak izaten dira inauteriak? Nire lehenengo inauterik, bueno, bigarrengok berez, ni hasintzan lehen urten, baino, bueno, ia lehen urten jendeak ez zotzeizula taula, eta, bueno, argazki pare bat eskatizkizue, pixka, bai, guain gaina asko itiate zoriontzea eskatziate. Igual batzuk idaztiate eta gartziate, aliotu zoriondu nire lagunai, bere urte diala, eta nik lehenengo garri duzteiet, ni naizun pringau, osea, ez dena hemen emateako, mi idolo, zakit, netzako batek zoriontzea eskatzea, irutzea idala, como, vamos, una referencia. Baina bai, askotan olako gauzak eskatizkate eta hola, argazkitxo batzuke bai, ordu, inauteri hauetan, maitasuna ematiaten, baina seguro baietz. Horrelako hartu emanetan, sekulako grazia egiten dit beti, jendea egiten denean nahastu, eta igagian abeslari bat ikusten du gustatzen zaiona, edo TikToker bat gustatzen zaiona, eta esan beharrean zure fana naiz, esaten dionean, nere fana zara. Bai, nere idoloa zera. Nere idoloa zera, ez, zure idoloa naiz. Oia, zure idoloa naiz. Bai, justo kontrakoa. Bi esaldi horiek aldrebez erabiltzen ditun jendea. Hori, sekulako grazia egiten dit, zu zara pertsona ez ezagun bat, eta joatzen zara abeslari famatu baten jana, eta esaten diozu. Nere fana zara. Nere fana zera. Jende oso tentxo jartzea. Edo, zure idoloa naiz. Hori da. Hori da pixat, entrevista baten bukan esaten duzena. Bueno, ondo izan eta laizter arte. Bai, zuri. Hoi da, kamareroa esatizunen que aproveche? Baita. Igualmente. Berdin. Oida gogorra, Baina dene, pasa zigu inoiz. Gorka Santes tebanek dio, ni igandeko Dianaren zalea naiz. Asko gustatzen zait. Eta nere idolo, Julen. Gorka, mucho asko. Atza Gorka Santes teban, lehen lerroan zegoen kontzertuan, El baifo, cabrón, aprieta, es malísimo. Julen, unanue, gauzat esango dizut. Bigarren kolaborazioa, gure kamarak darama 29 minutu eta 50 segundo grabatzen, eta ez duzu korte on bat eman saretara igotzeko. Nahizu matea korte on bat? Orain, mesedez. Mesedez, lagundu jazue, ezakit zehazki,
zergatik, atako gehan, inautri hauetan, parri. Poliki, tio! Jo, baino eske, ni abesti baten bilari nintzen, tio. Etzarete ondo koordinatu. Esan du? Egia... Bai. Nik, bueno, zakit. Egia etortzen izela pixatoa debate bat sortzea, Bai. urrengoako, ekarriko dizut klip bat. Ekarriko dizut gauza bat, zehazki. Ondo. Zehazek guztia ez aizuna, mamitxua, tazkarra. Venga, aterako dugu, gero trampatxo bat egingo dugu eta aterako dugu, una nuren korte bat. Ikusiko duzu, Edurra mandit. Yo siempre había signado. Eski hau oso zingira irutze zaite. Kebedo sentitzet, hau... Eski gogorra ite zaite. Nei zaite, ez duzula baloratzen. Ez duzula baloratzen zera gaztek nahi dutena. Jarri behar dezu, YSL, YSL, eta uste eta bezlaria dela 8 belial. Ez dakit, zein dena bezlaria eta zein dena bezlariaren izena, baina hori TikToken agertzen zait orain pila bat. YSL agertzen zait Eli Goulding. Ez. 8 belial. 8, baina 8 zenbakia, belial. Eta hor YSL abesti bat, ez dago? Bai. Hori da TikToken agertzen dana orain pila bat. Sintonizando. Entzuleo kamaikak eta 57 minutu, eta kukorainik ez dakigu pingüino ark zergatik egin zuen mendirako bidea, baina gauzat badakigu. Eta da mendietan pingüinoz jantzitako errusiar soldadu bat harrapatu dutela Ukrainiara sartu nahian. Eta honek ematen digu beste egun batean pingüinoetaz eta nazioarteko politikaz hitz egiteko. Soldado errusiar bat pingüinoz disfrazatuta, FPV dron ukrainiano batek akatu du, antxe muga zeharkatzen menditik zebilela. Igual akatuko dute gure pingüino maitea, unanue. Kuizen ere bideo baten pingüinoan referentzia inula? Ez. Ez egon ikusi? Bakitu zenekin un bideoa? Zenekin? Zure lagun batekin. Ez da izango. This is true. Bueno, hemen... This is true. Eduki sortzaile euskaldunen arten beef bat sortu nahizun Inigok. Aitor Peza, nire lagumin bat, esan ziten Inigok eziteko kolaborazio bat dakin, mese deskago ziten. Eta bueno, ez genizun kasoin, pingüinoa izan ginean, 70 kilometro eta mendira joan ginean, eta ondo atazan. Ondo atazan? Kusi nahi dut. Ez ez ikusi bideoa? Enizun kaso asko egin, Inigo, tio. Zanza, momentu hortan... Ez du kaso iten inoiz. Osea... Zuzea, hater fan, ez dakiz zertzea berea, esan ziazun laguna zinatela, esan ziazun baita... Eduki zizula... Iruitze zait, zuek biok daukazuela komponente nahiko pixkatola, elkartuta, igual komponente gehiegi dela pixkatola. Osea, komponente... Zer da zazki? Minutu bat goizeko 12:00 entzuleok. Igo musika eta... Urrengo saioan kontatuko dizugu zerren komponente hori. Igual, beste eduki sortzaile batzuen laguntzarekin kontatuko dizutu. Nigu lertzet pixaria. Entzuleo, kupagoaz, Arnaldo izeneko pingüino bat, mendia, dron ukrainiar bat, inauteriak, norbaiten pentsatuko du. Zertaz aritu direzketan azken 30 minututan? Ez dakigu, egia esan ez dakigu. Julen Goikoetxe arbe gozo, ondo bidean datorren aster arte. Ondo bili. Goiurez Izarandia, bihar arte. Bihar arte. Una nuevi este barro ikusiko dugu elkar. Gazter utx bat. Zaindu asko, aio! Solo compré todo en la boutique, mi baby logo. Me mueve el efectivo desde Francia hasta Madrid, lo llevan casi, son de planillas mi mula. Sin parar no me quiere por su pasado. Keep calm and bigarren kafea.